parez pare dugu. Zergatik? Bada gaur ekainaren 13 da, lagunok. Urkiolan ospatzen da, festa garrantzitsua, Paduako San Antonio. Dakizuenez hemen bi San Antonio gurtzen dira, bata urtarrian San Anton eta ekaina iritsi da, ekainaren 13 eta Paduako San Antonio ospatzen da. Sekulako jendeketa dago Urkiola gain honetan, goizean goizetik. 11:21 minutu diren honetan, oraindik ere jendea iristen, eta eguerdi aldera espero da jende gehiago noski, jendeketa euraldi bikaina lagun daukagu gaur, eta beti da plazerra Urkiolara etortzea, batez ere egun honetan, hemen bakea arnasten da urteko egunik gehienetan. Gaur bake hori pixka bat aldatuta, pixka bat moldatuta, baina tira, giro ederra dago, jendetza baitago. Hemetxe Urkiola gainean, 750 metrotara gaude itsasoaren mailatik, eta aski ezaguna izango duzue, hemen ingurukoak baldin bazarete, Abadiñoko lurretan gaude, Abadiñoko udalerria dugu hau, eta San Antonio Paduako festa ospatzen da. Kopla ezaguna ere badukagu, San Antoniori Andre Gai edo Gizon Gai bila datozenen kopla aski ezaguna, baina kantuan hasi aurretik, gure lantaldea, gure gaurko lantaldea ezagutu behar dugu. Bueno, aski ezaguna dituzue, eta lehena behintzat ere, zuentzat ezaguna izango da. Eleder Iglesia, seguron! Hementxe badago jendea, Tximistarri harri misteriotsu honen inguruan bueltaka eta buelkata, eta goizetik hasi dira, hainbeste, 7 buelta hauek ematen, gogoratu, misterioak esaten duen bezala, edo, kondairak esaten duen bezala, 7 buelta hauek, erlojuaren norantzkorretan, horratzen norantzkorretan, eta badugu hemen jendea, goizetik etorri dena, hemen momentu honetan bueltaka badaude batzuk ere, eta hemen Mila daukagu, Mila, egunon? Zelan? Hementxe bueltekin ala? Bai, buelta batzuk eman behar dire. Zuen lehenengo aldia edo, beste batzuetan? Sarritxan etorri ga, gu Durangotik gatoz, da Sarritxan etorri ga. Etorri zarete, buelta hauek, 7 dira, baina badakizu zertarako diren, ezta? Batzutan eskatzeko da bestetan batzutan kentzeko. Momentu honetan, nik ezakit maitasun aldetik nola zoazte, baina badakizu hemen 7 buelta horiek eman da. Esan dezakegu, bikote kide hori betirako, ez, edo... Egixe dan. Zer olako plana duzu gaurko? Ez, hemen dizi bueltatxo bat eman dugu, erosi dugu ze postotan gauzatxuak, eta, ordu batak aldera etxera. Bezara behun gara, danetik egin dugu. Azokan bueltatxo bat ere, ez da? Azokan bueltatxo bat ere? Bai, ikusi dugu gauzak, erosi dugu bai, eta... Betitanik etorri zarete alako, ez, San Antonio jaio honetara? Bai. Lehen esan, oso garrantzitsua etortea ona, oso garrantzitsua esan. Oin igual gutxi hau, igual pizka galduin ja, baina lehen oinez eta torten ginen, eta... Jende asko dago, zuere hemen, Bai. Eskerrik asko eta egurona izan dezazuela. Zeugere. Eskerrik asko. Venga, jo, bai. Eta gomendik jarretuko dugu, eta gutxi barru gainera, baitare zuek ere, adi egoteko, Mikel eta Juan Jorekin ekongo garela, abade etxeko zaindariak, beraz, gutxi barru, minutu batzuetan. Bada hortxe, Tximistarri ezagun horretan, harri ezagun hori, dakizuenez Urkiola santutegiaren aurrean dago, plazatxo bat, eta bertan Tximistarri hori dago, eta aski ezaguna da, jendea Andre Gai edo Gizon bila datorrenean, 7 buelta eman behar dituelako, erlojuaren norantzkoan, noski kontu zibili ikusentzuleok, erlojuaren kontrako norantzkoan eman ezkero, sorte txarra. Mila ezagutu dugu, ona etorri da, postuetan ibiliko dela esan digu, eta mezan ere ibili da. Izan ere, orduro dago meza, Urkiolako San Antonio egun honetan, eta meza horretan sartu irtu.
meza entzun dugu Bilboko gotzaiak gidatutako meza, orduro dago meza esan dugu, eta jendeketa ikusten ari gara, hemengo santutegian, santutegi ederra, aski ezaguna, eta gainera santutegi bitxia izan ere itxura aldetik, kanpotik begiratuz gero, bukatu gabeko santutegia dirudi, eta alaxe da, bukatu gabe utzi dute, baina horrek ere badu bere xarma, eta kanpandorreari begiratuz gero, erreparatuz gero, baita ere ikusten dugu, agian eliza ohiko batek izango lukeen lekuan ez dagoela, kanpandorre hori baizik eta lurrean dago iaia plaza horretan. Hortxe irudiak ikusten ditugu eliza horrena eta tximistarriari bueltaka, eta erlojuaren kontrako norantzkoan ere ikusten ditugu, jende horiek, ingurutik etorritako bisitariak, agian ez dute maitasunean zorteri behar eta horregatik ari dira kontrako norabidean, gogoratu, erlojuaren norabidean 7 itzuli. Eman behar direla tximistarri horri. Badira, bat edo beste, ohitura horren kontra daudenak edo ez dutela bater federik horretan, baina tira, hori ere hemengo ohitura da. San Antonio eguna, Urkiolan, ekainaren 13, eta 13an ospatzen da beti aurten larunbata, beti plazerra da ona etortzea, baina larunbata izanik eta horrelako eguraldiarekin, sekulako jendetza. 1777an du jatorria festa honek, tradizio eta historia luzea du, erlijio eta bere errobi sakonak kombinatzen dira, jasota dago 6. eta 7. mendeetan, mendeen artean, gaixoak behinkatzen zirela, garaiz sendatzeko, erromestokia ere izan zen, epidemia eta lehorte garaietan, eta aipatu duguna, ordurako ere bikotekidea eskatzeko ingurune ezin hobea bihurtuta, kopla ere egin zuten, eta aipatu dugu kopla, ezakit, kantuan hasteko garaia ote den, baina ezagutuko duzue, neskazarra joaten dira urkiolara, santuari eskatzera, senar on bana, eta tira hori, tximistarriaren inguruan daukagun kondaira dugu hori, baita ere ardiak ikusi ditugu abereak ere protagonistak izaten dira gaurko egunean, aurten dermatitiarengatik behiak ez dira erakusgai izango, baina bai zaldiak eta bai hauntzak, gainera 3-4 zaldi, azitarako zaldi izango ditu ikusgai, eta saria ere jasoko du hoberenak. Eleder Iglesiasekin jo behar dugu berriro ere, akonpainatuta baita o lagun artean baitago Eleder, aurrera? Zer kontebi. Zer duzu kontetia, ber. Galdetuko izut? Bueno, Carmen, kaixo? Bai, Zemuz gaude? ondo. Egunon, Egunon, berdin. Pozik gaur ez da? Bai, Egun berezia, bai, San Antonioak, eta baita ere komentatu didazu, txikitatik ona zatoz, ez da? bai, bai. Konta idazu, zenbat urte izan dira, ona tortzen? Behitu. Hasi ginen 14 urtetik eta 85 dekaz, 6. Badira urteak, Hemen nola aldatu da jai hau, nola aldatu da, denboran zehar? Bueno, lehen, izetezan, soinu jole batzuk, eta dantzi egotezan, hori bai. Baina ez, oingo moduen plazie eta gauza. Asko aldatu da. Komentatu didazu, abadinokoa zarela zu. Bai, abadinoko naz. Orduan ingurukoa izanik Urkiolara urtero, ez da? Beti, urtero beti, klaro. Oinez gainera, Oinez? Oinez. Nola zen hori, konta idazu? Oinez, kuadrili junteten ginen, da oinez, Urkiolaraino, torten ginen, bai. Badago tartea, Da gero hor, aldapa badau, hor geratu ikin ginen danok deskantzitan, da gero ja, bakoitzak beren oituran, goraino igoten gendun. Da gero etxera bezketien, danok, bueltan. Zein da hemen gaurko egunean zure esango dugu gauzarik gogokoena edo, zeda meza, azoka? Mesa galdu indien. Ordu guztietan dauz, baina galduen ja mesako kontue. Oin azoka hundize, bai, azoka lehena ezeuen, ezebez. Bukatzeko, zer da San Antonio jaia, zer Urkialoko San Antonio jaiak zuretzat, zer dira?
juergie, baina netako fedie askok San Anton deke, neukue San Anton. El día de 17 de enero, San Anton. Oin jentiek divertitzeko inguru guztikuek San Antonio egunien torten dira. Asko. Egun hona izan dezazula emetik ere, bai? Eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuri. Zuri bai. Hemen geratuko gara pixkatitz egiten, Carmenekin. Bada hortxe, herritarrak elederrekin solasean, hauek ere etorri dira, Urkiolara ez dute lehenaldia ona etorririk, baina jendek eta honek guztien artean ere badago, jende berezia eta Urkiola oso ongi, goitik bera ezagutzen duen horietako bat gainera agurtu behar dugu, gurekin batera dugulako. Felix Moreno, bostekoa, Felix, zer moduz zaude? Oso ondo nago. Egunon. Ongi etorri esango dizugu, baina zuri baino asko zobeto ezagutzen dituzu bazter hauek, ezta? Bueno, hemen 12 urte bizi izanaz, Jarraian, taka, así que bai. Zergatik, Felix Moreno, nor zaitugu, aurkeztu zure burua? Ni naiz gaur Urkiolako laguntzaile bat. Urkiolako laguntzaile bat. Bai, hori bakarrik, titulu hori. Baina esan duzu urteetan zehar hemen bizi izan zara. Zer egin duzu inguru hoketan? Ardura du modu. Hemen zegoen abadiak onzien, ja adinekin, etorri ginen laguntzea, poliki juntzian, eta geratu ginen hemen zaintzen, toki magiko hau. Hori pentsatzen gen dugu, baina tokia zaindu egiten du, ez gu behar. Beraz, zu abade etxean bizi zinen edo bizi izan du zara, hainbat urtez. Azkeneko 8 urte. Azkeneko 8 urtean. Eta irailan ja jubilauta eta bueltatu nintzen harrira. Baina, bueno, bihotza honendakat. Zein horritakoa zara, Felix? Ni Ermukoa. Ermukoa zara. Bai, Ormugan gaoz, Erreal eta Atleti eta arte hortan, muga hortan. Eibar baita ere, Eibar gertuago. Baita, baina hotxe bai, hori dago gure tokian, benetan hor lehengua. Atletik zalea edo Real zalea edo zertzara hor? Ez dakat, bihotza dakat hola pixkate delikagoa, así que nahi hodet. Guztiokin ongi geratzearren, erantzun oso ona izan da hori, Felix. Baina gaur ez gatoz, futbolaz hitz egitera, tartean agian hitz egin dezakegu futbolaz, baina gaur protagonista Paduako San Antonio dugu. Bai. Eta esan dugu, inguru hauek ezagutzen dituzula, hemengo abade etxean, erretoraren etxean bizi izan zarelako. Zein izaten ziren zure eginkizunak hemen, Felix, zure egunerokoan? Hasi egiten ginen zabaltzen atia, eleizagua. Gauza bat galdu indala, lehenengo gauza goizien zabaldu atia, bai etxekoak eta bai eleizaguak. Eta jende hau moiken da. Eleiza berezila da, ordaka ia milioi harri, eta harri horiek dira basoa handi bat. Basoa sartu da barrun, eta horgo espiritu baso hortan dago. Bai, ikusi ditugu, beirate horiek eta gainera baso itxura hori, baso kutsu hori baten diotela. Baso bat da, negua, udaberrian, udan eta udazkena nola dan, ez? Eta gainera argia nola sartzen den eta ark ere emango dio beste kutsu. Eta juten da egunean aldatzen dela izan barrun. Depende, nondik sartzen, zeleiotik sartzen dan argitasuna eta kolore horiek, diferentea ikusten da. Da toki benetako magikoa. Basoa izaki bizikorra da, baina santutegia ere bai. Ba, iaia basoen bezalagoa, ez? Beha bai, hemen egun baten ikusi dezakezu, hola, baina normalean, negua, egun berberan arratzaldean berua, eta ez da gizar, bai, poitea da toki hau. Beraz, ze ordutan irekitzen zenuen atea? Seiretan, gaur bezala, seiretan. Goizeko seiretan? Seiretan zabalik. Jende asko igual Gasteizea edo juten zen, edo Durango aldea, edo Bilboa, amendik pasatzen zen, eta batzuk hemen gehatu, sartu, pixkandela piztu, jun jarraitu. Otoitz bat egin? Otoitz txiki bat egin, eta horregatik azarratu egiten naiz, hemen harria eta harriai buelta, eta sustrai sakona hau diaz hemen loturak, ez? Amorra batean bakarrik hori espimarratzi ez, ben jendeak eskatzea etortzen da. Ez daki, batzutan ez daki noa, baina behar hori ez, eta hau da, lagun badakat, Jon Mentxagat horre, idazlea eta profesora eta beti izaten du. Gure arbasoak zerbait ikusten zuten hor, guk ez deula ikusten hor, o galtzen ari gala. Eta hori da, gure nortasunaren, euskalduna izanteko nortasun bat, ezin dugu galdu. Eta Urkiola, hori mantentzen du, bizirik. Baita aralar, baita urbila edo arantzatzu ez. Asi que adien barga horrekin, programa gutxi. Ikusten duzu lotura dagoela, aralar, arantzazu, Urkiolaren artean, magikotasun horretan edo... Bai,
Eta hartzaina izan geha, milaka urte, makulu batekin, bedartxo bat hauan sartuta, eta gure ardia zaintzen. Eta ikusten gendun natura nola moitzen dan. Eta hola kotxetokitan nola magikoa zen. Así que hor gauz. Hor ikusten ari gara, Bai. irudiak, beirate eder hori hor, atzean. Hor ikusi, hor negua, zuaitz beltz horrekin, bere... Eskuinetara dagoen zuaitz hori, ez da? Bai, hor behian galdu iten diaz sustraiak eriotzean. Baina arbolak gora egiten du, gora... Erroak bera, baina arbola... Arbola esku gora eta bihurtzen da, hor ikusiko da, segura eski. Gurutze zuri bat, jende ez da fijatzen, hola gurutze bat, altzatza zuen buru, ez makurtu inoiz buru. Gurutzera behira. Arron zaitezte, barren zazue, bizi ondo. Haze bizipoza daukazun, Felix. Bueno, Esan dugu 8 urtez, bederen ibilizarela abadetxean. 8 abadetxean, baina hemen toki hontan ere bai, kudeatzen hau, nintzen, beste Tokian 4 kudeatzen. urte. Orain zuri errelebo harturik ere badira beste bi maizter. Beste bi, Eta ezagutu behar ditugu, Eleder Iglesias baitago eurekin. Aurrera, Eleder! ederki. Bai patxi hementxe gaude zuzenean, eta Mikel eta Juanjorekin, eta baita ere, aipatu dugu lehen, ez da, abadetxeko zaindariak esan dut, baina nik ez dakit Juanjok honekin, ez dakit, zaindariak esan diazu, edo ze? Zaindariak da morroiak. Eta morroia. Morroia da beti dagona pres egiteko zehozer. Eta bazaude. Egiten dugu. Bazaudete. Hasieratik amaitu arteguna, hola bizi gara. Oso ondo. Mikel, komentatu diazu, claro, zu berez bermeotarra zara, ez? Zure gurasoak ere bermeotarrak, ez da? Bai. Nola bukatzen du bermeoko pertsona bat, urkiolan, ez? Egun honetan, laguntzen? Bukatu, amaitu ez da, hasi barri gara, eta ez lan bukatuko duzula, ez? Hasi barri gara, baina, niri abadegin aurretxuen hasi zan, eta aurten beteten dudaz 50 urte abadegin nintzen, Juanjo ni lagunak ere bai, bardin. Baina, orduan seminaritxoko ikasketak eta amaitu eta ondino abadetu aurretik, zeuzer egon behar dela non eta pastoraltzan eta heldu ninduen edo aukeratu neban, ona etortea. Hemen Joseba legeitzar bat egoen, orduan Michel Arjek etorri barri egozen, esan dopan zeuzare ikasi behar dut eta nire orduko bokazioa esan, itxastarren inguruan eiki bokazioa ez da. Hemen egoen abade batek, Manuelek, estunbak, ez dut, batxartu ez hauz, hemen zera puerto de primera kategoria, orduen hemen nazten zara, lekurik onenean, eta gero errekiak berak eroango zaitu, abraraino ez da, handik urtengo duzu, itxaso zeun nahi dozun lekura, eta dolantzenako. Handi 50 urtera, barriro ere nire abadetza esango neuke amaitzeko puerto de primera kategoria heldunaz. Eta ia bertona amaitzen dodan, jainko bizkarrak emoteko. Seguru baietz. Juanjo, galetu nahi nuzuke, zer eskatuko diogu gaur San Antoniori? Zer eskatzen diogu? Gaurko egunari buruz, edo hemen milaka pertsona etorri direla, zer eskatuko diogu? Nik eskatuko nuke, ipinita dagona bere irudi ondoan. Zu, Antonio, persona egokia izan zinan jainkoarentzat. Bedeinkatu nagizu, ni ere, holako persona izan naitela besteekin eta nire bizian. Hori, bakarri hori. Persona ona izatea hori da helburu gaztientzat eta alduentzat hori da helburu politena, ez da? Persona ona izatea, ez egin kalterik inori eta ez da, holantzeia zu zoriontzu eta bestea berdin. Goizetik ikusi ditugu ere, bueltak ematen, ez? Esango dugu harri bitxi eta famatu honetan. Galdetu nahi dizuke bukatzeko, zer uste dugu harri honi buruz? Lehen aipatu diazu, ez zarela oso zalea edo ezakit. Konturatu gehi zen, kontziliziotik gehiago, elizgintza bera eta batez ere liturgia asko aldatu dela, ez da. Eta Eliza bakotxen egozen, 3 altara alde batetik beste, 3 altara bestetik eta inbeste altara. Eta gaur egun altara bakarra ikusten dugu, horre zeo zer esan nahi dau. Gure oharra edo, gure atentzioa edo, non jarri behar izango geuken. Eta horregaiti behar bada guk eskatuko geukena hori da, ez da. Ia, geurko giroa ikasten dugun. Eta geurko giroa da, evangelizora jotea, evangelizora bertan Jesus aurkitzea, eta Jesusen barri eroatea. Beste geuzerik ez eben egin santuak ere. Joango esan daulez pertsona ona izatea, bertatik evangelizotik sortu leiteken pertsona onak. Karo, harri bati bueltak ibilten bagara, eta arek emongo duzkula ez da izer, eta uste badoguta, nik uste jainkoak handik urrundu egiten garela, ez da. Orduan, altara bakarra badaukagu, beste altarak lagada iguzen alde batera, eta jarra iguzen gure begiak,
Kristoren eskaintza horretan geu ere eskaintza izan gaitezan bestentzat. Oso ondo, mila esker bioi eta oraintxo bertan entzuten ari gara, ez, kanpainak, beraz, meza astera doa, eta bagoaz, ezta, mezara, bai? Gotzainak, gotzain izango da buru, meza honetako buru, eta orduan, bertan egongo gara geu ere, eta berak zer esate euskun, gularrek izan duguta. Oso ondo, eskerrik asko bioi, eta orain meza asteko dagota. Agur bai, agur bai. Eskerrik asko Eleder, hortxe gerituen Mikel Azpeitia eta Juanjo Elezkano, eta hori dira, Abade Etxeko erreleboa hartu diotenak, Felix Moreno eta Kontxi Marcos, zure emazteari, Felix, eta joan den urte bukaera aldetik, behintzat, hemen daude, eta Elederrek aldera egin die, Mikel eta Juanjori, zer eskatzen diozu San Antoniori, zuk Felix, gaur zer eskatzen diozu San Antoniori? San Antonio, jendia nona atortzen da, horregatik harriaren asunto eta beti jendia benetan ona, ez da gina, konsegidore bat da, eta gauzak lortzen ditu. Orduan, datoki bat eskatzeko bihotzagin. Orduan, belarriak preste eukitzeko, ez? Gauz asko dazkau, harria buelta ematen du jendia eta eskontzeko eta bromak egiten du. Baina hemen jendia atortzen da kandela txiki batekin, piztu egiten du, eta bere kantzerraren alde eskatzen du, edo bere semeanen langabezia nola dagoen, eta gauzat benetako. Eta abak etxetokitan hori magia da. Zeskatzen denek hori ez galdu lotura hori. Behar deula besteak, beste gauzak, magia pixka bat, fede txiki bat, kamtela bat bezala osea matatu da. Hori. Tximistarria ikusi dugu eta tximistarria ikusi dugunean irudietan eta orain ere ikusten ari gara, gainera erlojuaren kontrako norantzkoan ari dira, eta buruarekin keinu batzuk eta egiten dituzu tarteka, tximistarria agertzen denean Felix. Ez dakit ez zote zaren zu erritu horren kontrakoa edo zer diozu horren? Kontrakoa ez, baina zentzua galdu egiten da, ez da, esan dezuna, honea jendea atortzen zen paktu bat egitea, errogati bat egiten dia ondikan, amentxe, erdiagotikan, pakea, ezka, ez da, infestituak eta tifusa eta ez da, ez honea etortzen zin, ez? Eskat, edo, ez da, behar eguraldi jauna egin behar du, garia jaso behar deutolako, eta orduan, tradizioa da, zarrago, eta tradizioa zen, hemen egoten zianola mantelzo txiki batzu, eta jentia entortzen zen jostorrotzakin, han ipintzeko, eskatzeko nobilu buru beltzakin, jostorrotz hori, morenuak, Zorila, rubitxoak, hori egia da, hortik, atzparatitik antzatorren hori. Ba hori, Giltzorik eta Pelderrojoak ez errez, baina bueno, ez, hori tradizioa benetan gozan, eta eskaera hori bihurtu da hau bueltak emateko, abade bat topatuzun harri jau, epinetxun, eta hau, ez da, 100 urte ez da ukiko, tradizio hau. Benetan gozan, pentsatzen zuen zenbat gerra zibila eta balargunak eta egetzen ziren, eta baserriak moitzeko behar zen beste harremana. Hori eskatzea, esan bakarrik, ez da egit, andre bat, zan, ez da egit, basarri jauki behar deu, ez da egit, aurrik goian, horren bila. Ez da, tradizioa benetakua sustraia lodiago da. Orduan ikusten detenean nola bueltak ematen, eta, bueno, bale, bai, baino, zozer falta da hortxe. Berriz ere helduko dio honi, ze badago mamaia badago zerra ipatu, baina jo behar dugu gure urrengo lankidearekin ere bai, Elederri Iglesiaz gain, badukagulako beste lankide paregabe bat, Izaskun Moiano, egunon! Arratxaleon, Patxi, arratxaleon ikusentzule guztio, arratxaleon, eguerdion, egunon, hemen agian jendea orain degezu bazkaldu, ez da gure kasua beraz agian egunon esango dugu. Eta postutxo artean sartu gara ikusten duzuen bezala, santutegitik pixkat urrundu gara, eta hemen jende andana dabil, jendea gorantz eta berantz, badago zer jan, badago taloa, badago zerredan, badago gazta, baina badaude artisau postuak ere bai. Eta horietako bat ezagutuko dugu, eta postutxoa baino, pertsona ezagutuko dugu, Estibaliz. Egunon? Egunon. Zer moduz? Ondo, posik. Bai, egunon esango dizut, eguerdion esango dizut, bazkaldu duzu da, ez nahi dut, oraindik ez duzu bazkaldu, konta iguzu. Ez, nik aur bostak arte ez dut bazkalduko. Ez da nabatu eta etxera heldu arte ez da bazkaltzen. Ordu asko dira, esan didazulako, goizeko 7 hemen zaundela?
Bai, pizkat goiz etorri naiz, azkenean montajea da, eta lasai egin nahi nuen, eta ez nuen ondo ezagutzen lekua, eta bueno, denborakin etorri naiz. Badakigu artisau postuena nahiko berria dela, hemen, Urkiolako erromeri honetan. Ez dakit zenbagarren aldia den, hemen zaudela? Niretzako bigarren aldia da. Bigarrena. Bai. Iazko esperientzia ona errepikatzeko prest etorri zara, edo ze gorputzaldirekin antzemate zaitugu? Pasan urtean oso ondo pasatu nuen, eta aurten ere, badirudi ere ondo pasatuko dudala. Bai. Ze iruditzen zaizu postutxoak, artisau postutxoak eta egotea, hain tradizionala den jai batean? Bueno, azkenean guk ere ambiente ematen dugu, orduan polito egiten dugu eta ere jendeara kartzen dugu, orduan nire ustez ondo goaz, holan ez? Bai. Konta eguzu pixka bat, zer da ikusten ari garena, etxean ikusten ari garena, belarritakoak egite dituzu, zuzeko egite dituzu? Bai, nik egiten dutana, diseinatu, fabrikatu, pentsatu, saldu, dana. Eta jantzi ere, bai, ikusten ari gara? Bai, jantzi ere. Hore, beti nire belarritako ekaz. Nire daukate berezia direla 3Dan egina eta naturan inspiratuak. Zuk zeuk egiten dituzu? Bai, nik etxean pare bat makina ditut eta makinekin egiten ditut, eta gero, klaro, ematen du dena dela, botoi bateria eman da inda dela, baina ez, osea, gero landu. Hortxe uste dut, arazotxo bat izan dugula, Izasku Moianoren hartu emanarekin. Tira, berriz ere Tximistarria, badakit oso pelmaiarri naizela Felix Tximistarriaren kontuarekin, hauek bederen erlojuaren norantzkoan ari dira. Ez dakizuk ikusi duzu noizbait pertsona bat kontrako norantzkoan eta esan diozula, ez da gara imar da, naizta ez asko sinistu horretan. Egin alduzu noizbait hori? Lehen gauza ikasten desuna hori da, zazpi buelta, erlojoen bueltak, baina konturatzen basea ez du funtzionatzen. Diborzioa eta gero aurre egiten dute, ez zotzar gehiago egiten dugu. Bai, ez da? Arri jortan. Esan dugu, eta azpimarratu duzu baino gehiagotan. Horren gainetik, beste sinesmen bat dagoela hemen. Aizue, artisauak ikusi ditugu, eta dena beraiek egiten dute, eta hemen esaltzen ari dira, postuetan beraien produktuak. Zuk zer horrek ere lan ugari egingo zenituen hemen, atea irekitzeaz aparte. Nolakoa da bizitza Urkiolan? Zer egin behar da hemen bizirauteko? Bueno, lehenengo gauza ikasten dezunea Urkiola etortzen zarenean da, natura egintzen dula. Hortu da gazu, eta zen du, bueno, biharren hau behar dut. Biharri igual harri jabotatzen dugu edo. Bai, iritikan edo herritikan sartzen zea mundu baten hola, basoa da agintzen duna, eta moldatu inberzea. Hau, importantea da, negun batez ere ez. Eta bigarrena, jentia pentsatzen du kanpotikan, ez dakit, jogakin eta lotu egiten dula ez, zelako pakea, eta Urkiola da gauza bizi bat, jende pilo bat azaltzen da, bai eska, bai kirola egiteko, bai bila, ez dakit zeren bila, perratxik guen, ez dakit. Eta da, ez dakit, gauza bizi bat. Hori daka, segiten egun, basarritarren baten bizi modu, zaindu animaliak, astoak, gure hortu, eta atia beti zabalik. Atia zabaltzen badezu, baten bat sartuko da. Galduta, ez da ginungua, Kadizkoa, edo Oslotik eta etorrita. Erromesak eta... Bai, jendia pasara, hau zan, Santiagoko bidea, Gazteiztik sartzen zana, eta ondikan mantenten du, ez da git, gauz hori ez. Lehen esan dut, hasieran esan dut, Urkiola gauza gehiago ematen du, zu baino ematen diozu behari. Eta bueno, geho, azoka gaur ikusten dago, baina lan pilo bat dago. Hor dago, udaletxi alde batetikan, Urkiola landa garapeneko elkartea, Urkiolako lagunak elkartu iten geha, zein produktora zabaldu tradizioa beste batzui, ez da egit aurrea junez, eta denborakin moldatu behoiekin eta jarraitzu, bai. Zuk abereak izan dituzu? Abereak izan dituzuzuk? Bueno, abereak, hemen, nire osabal bat naz, eta hemen tabernan nengoenian, ezuek ezeate ganaderuk eta egun baten azaldu ziren, eta Josune, nire astoa, hor da gazu. Zure astoak Josune zuen izan. Ekarri zuten, hau Josune ditzen da, zuretzako astoa. Eta hor gehatu netan, asto batekin,
eta gero torri zan Margari, eta gero torri zan Pantxika, bai. Zure astoak Margari, Pantxika eta Josune. Hori da, eta horri bilizian gora eta bera. Gero beste bat elkarri zion poni batzuk, gero ganadiruak hemen ekartzen zituzten bai, behi bat dagoela erdipurdia edo ardiak eta beti ondizan amarik gortzen. Ordune, horre hotia eta ikasi behiekin. Ekaitza torriko da, bai ikusi astoak nola atzeak dagate belarriak eta junti ez dakit noa. Bai, ekaitza torriko da, gauzak galduta dazkagu horre herrietan, hirietan. Baina hemen libre bizizire mintzat. Bai, zelai handi bat agortago eta hor da, goizero, hori agurtu eguzkia ez da izu joga nola ditu, behoik ere bai. Gaur, animaliak ere badaude, erakusgai eta dermatitiagatik bilak ez, baina zaldiak eta untzak bai, eta 3 eta 4 azitarako zaldi ere egongo dira, eta saria irabaziko dutenak, ederrena direnak, zuk Margari, Pantxika eta Josune erakutsi dituzu noiz baita hemengo ferian? Ez, hori San Anton egunean bedikartu. San Anton egunean bedikartu. San Anton da hemen benetako gauzlea animalitzena. Orduan, ez bakarrik hori, orkatzak eta pasurdek eta animal piloa da, ez? Motora joan etorri ugari egingo zen dituen zuk ere bai. Baita, hori baita. Oin modan ipini da, baina eguzia sartzen dankoan, jungora eta ikusi nola sartzen danan, ez da egin nun, eta gauza horiek, ez da romantiko piniko nahi, baina benetan lagundu egiten dutela. Beraz, txibistarriaren kondaira, ez zaizu gustatzen, baina romantiko xamarrere jarri zara, Felix? Esaten dizu, zozer bada gola baso horietan, eta fededun bat naz. Eta zer dago baso horietan, ba? Hortikan gatoz, jendia esaten du tximinotikan gatozela. Nik uste dut zuaizziartikan atea gehala. Enborrau, hankak dia gure sustraiak, eta darrak eskuabiek beti zerura altzata. Gehiago nahi dut zati, obia nahi dut zati. Sustrai horiek ere mugitzen dira, eta gure hanka mugitzen dira. Eta ikutu egiten diaz, batzut barrotik, bai. Eta lekuz aldatu. Bai. Euskaldun bat ateatzen ateatzen da, amendikan eta juten da, betetokia, azten da, itzaitzer. Zertaz, bere lurra, amengo zeina, gure itxasoren doinu, gure isiek, hortik gatoz. Gure doinuak, gure usainak eta bestelakoak, gure ohiturak eta ohitura edarra da. Gaur hemen ikusten ari garena, bizitzen ari garena, Urkiolako San Antonio, ekainaren 13, festa ospatzen ari gara, eta esan dugu lurra abereak aipatu ditugu. Eta abereak, zaldiak eta hauntzaz aparte, gaur ere ardimozailen erakusketa dago eta oker ezpandi bat dago, Eleder Iglesias dago, horietako batekin, Eleder! Hementxe gaude, ardi mozketa erakustaldian, eta justu 12ak puntu-puntuan hasi dena, hementxe atzekaldean Mikel Añibarro dugu, ardi moztaia dena, eta ikusten ari gara momentu honetan ari dela mozten, eta guk ere, berarekin hitz egin dugu, eta pixkat galdetuko diogu, hau berez zaila, baden, ze kanpotik noski erresa ematen du, baina baita ere bere teknika izango duela, suposatzen dut, hementxe dago Mikelekin molestaritzik, ez badiogun askorik molestatzen, Mikel, kaixo? Kaixo, eguno. Hementxe pixkat, bazaude mozketarekin. Hori da. Zaila da kanpotik erresa ematen du? Zaila izaten da, baina, praktika kontua izaten da azkenean. Hau, zenbat eta gehiago egin, errez bilakatzen da. Galdera pixkat zoro bat, zenbat ardi moztu dituzu, ulea moztu duzu, zenbat gutxi gora bera, kopuru? Aurten gutxi gora bera 1500 ardi. 1500? Bai, aurten bai. Ez dira asko berez, ez da nire lana, afizio modura daukat, orduan tarte libreetan, aldana. Buruan daukate, teknikarik baldin badago honetarako? Teknika zelanda berriti dator, eta azkenean helburua da gure gorputzarekin ardia blokeatzea. Ikusi aldugu? Bai, ardia solte dago, eta nire hankean bitartez ebatuta daukat. Orduan ardia ez da mugitzen. Eta mugitu askero, nik zerbait txartu egiten ari nire zen seinale. Bera geldi egon behar dametarako? Hori da, geldi egon behar da, azkenean zorrotza da, eta moztu egin alda erraz. Ikusi ezakegu pixka nola egiten duzun? Bai. Azalduko diguzu pixka? Bai. Ja, zabelaldea eta garbituta daukat, ardiaren alde bat garbi dago, eta oin laster egingo dugu beste aldea. Probatu nahi duzu gerozuk? Venga, ikusiko zaitu pixka nola egiten duzun? Eta laster itziko dizut, bale? Bale, minutu batzuetan, oraintxe beste aldera, etzango da, esango dugu, ez? Beste aldera moztuko du, orain ikusten ari gara justu, goikaldeko parte horrekin ari dela, eta hau lehenengoa da, oraintxe bertan erakustaldi hau, erakusketa hau, hasi berri delako. Ea beste aldea ikusterik dugun, eta frogarretan ere,
Ausartuko naiz, ez dakit nola ibiliko naizen, hori ikustera goazia bat teknika hori, ikusten ari gara hortik hanka eta artetik ere, eta beste aldean badago, ikusi duzue, momentutxo batetik bestera, beste aldea, hartzen ari dela, ea aukerarik baldin badugun, hortik doa, saiatuko naiz, eba? Zuretzan da. Venga, bagoaz, ezakit, etorriko naiz emetik, azkar. Mikro azuk hartuko duzu. Zure batu, Jai, ez dakinik. Beldurtuta behin, Laguntzarekin, baina... Mikel, oso zaila da. Modatzen ari da LDR. Esango dizuet, teknika askoz ere, ematen du errasagoa dela. Mikel, hemen utziko zaitut. Bale, ba. Erakusketa honetan, eta eskerrik asko zure denboragatik. Bale. Oraindik baituzu hortxe gehiago mozteko, Bai. Eskerrik asko. Hementxe ikusten ari gara, zaparra bat diate, saiatu gara, eta lehenengoa badugu. Beraz, erakusketanekin jarraituko dute, 12 aurrera, eta tartetxo bat dute oraindik. Falta dira. Oso mutil majoa eta oso mutil gixakoa da LDR Iglesias, baina ez dakit ardia izango banitz, asko fiatuko nintzatekenik, LDR-ekin hor laguntza pixkatxo bat izan du. Ez da gaizki moldatu, baina tira, nik uste mikrofonoarekin edo mikrofonoaren bestaldean oto moldatzen dela gure LDR Iglesias jauna. Aizu, Felix, hemen Urkiolako hotelean jarritako set batean gaude eta parez pare daukagu Urkiolako santutegia eta lehen aldia dudanez ona etorri nahi zenez eta parez pare ikusi dudanean santutegi hau burura etorri zait. Arraro xamarra da santutegia. Bere santutegi ohiko bat ikusirik kanpandorrea beste leku batean eta bukatu gabe dagoela dirudi. Zer gertatzen da santutegi honekin, Felix? Hala da, bukatu gabe dagoela. Hau, 3. eleiztamen dauna, da delengoan, dela, ez da, 10. menden edo, baseliza txiki bat azaldu zen, San Anton, animalien zaintaria, gamen animaliak ziren, eta Geo, 13. urtien, 14. azaldu zen 2. eleiza, eta hau da, 1888an lehenengo harri epin izan. Baina, Kuba galdu zen, Espainia krisi galantan sartu zen, eta bukatu zen gerra zibil baten. Orduan diru gabe gehatu zen, eta bukatu gabe. Eta postgerra etorri zen, muru bat ipini zen, eta hola gehatu da. Italianoak etortzen direnean, esan dugu, que casa, qué bonito, como mi pueblo, el campanile separato. Italian beti kanpandorreak separata egoten diz. Eta hola gehatu da, eleiza guztiak, dangate atxila, amen, mendepaldea, beti, eleiza guztiak, eta gauza importantea edo altarea dagoen tokitan, eguzkia ateatzen dagoen tokitan, jangoiko hartuko nitorrela, hor dago ez, hitzeman da, ordu nola zegoen amere bai, eta momentu baten, hola geratu zen, aldatu izan, zentzua, egon izartzen zea, eta Zentzuz aldatu zuten beraz, santutegia. Alrebez dago. Egin zan korua eta, jendea sartzen da. Barruan berriz ere ikusi dugu, Hor izan behar zan, hor dagoen altarea, hor izan behar zan sarrera, ez da? Hori berez sarrera zen, orain beiratea ikusten ari garen toki horretan, sarrera zen. Hortik sartu ginen, aikikiak eta hartuantzen ginen, eta hor zegoen ate mouko bat, eta handamilok eta hortik sartzen ginen. Eta gero? Eta gero aldatu izan. Aldatu egin zentzu aldatu zidioten. Eta, arku batzuk ikusten dira, eta hori ikusten da garbi, 4. fase izango zala, atxetik aurrea zijo zen. Bai, eta tapiatuta, hortxe utzi zuten txak. Eta atentzioa ematen. Bai, atentzioa ematen du benetan. Bai, eltzen zeaten du, hau, zozer raru daka, ez da? Ez da, hori, kultura hori daka, oitxura badagau, leizak ikusteko, begiratzeko edo ez, eta hola geratu dago, beretezin horietako. Italiarrentzako izan ezik, italiarra gustora dago, Bai, asko eta asko, erdia horretikan aurrea, kanpanilea, eta horre bataiatu egiten zuten, zenbat egoten zen elizatikan. Beraz,
Aro diferentetan, aro desberdinetan egin dago santutegia da, eta gerra garaiak eta bestelakoak bizi izan ditu, eta fase ugari bizi izan ditu honen eraikuntzak. Gauzazko bizi di, hemen Napoleon Gasteizko bataian hemen zeukaten hor barrun, Eliza barrun, saltilak eta jorta bat zan. Gerra garlistan eta hemen ingurutana egoten zen, eta erabiltzen zen hau abestoki baten bezala eta. Eta aurkiola dago toki baten muga bat dala, Kastila, hortikan, Euskal Herrian mendikan, lurra hemen bukatzen da, zeru hasten da, nazketa bat da, eta muga benetako bat, ez? Ekusten badezu, hemen bajatzen diezola baso, baino zelaiak hasten di muga, ez? Eta, bueno, hemen gauza asko pasatu diz, eta ikusten di hemen saibi, ez? Gerra garaian nola oraindik hor da bez ateatzen jendi eta hola. Hau da, testigantza ematen, toki hau, eta jarraituko dugu. Kanpai idorrea esan dugu, bere izita dagoela, lurrean dagoela, nola baitere, eta ez Elizaren goiko aldean. Kanpaia jotzen ibili izan zara, bai? Bai, bueno, ja automatikoki dago, bai. Gaur jotazuan, bagoizetan joten da, bai, baina orain dipadago aukera bat, jotzeko emanuak, eskuz jotzeko, bai. Baina horretarako, kanpaidorrera igo behar duzu. Fijatzen basea, kanpantorrean, handago haize horratz hori, ez da? Eta hor dago, Mari, hor dago sorgin bat. Hortxe ikusten ari gara, iruditan berriz ere. Erratza gaini jarri eta eskerrean ikusten da ontxe, gure Mari, direzioa markatzea, Anbotoko Mari. Hau baiak ipin zuten hori. Ba espada, lehengo traizioak, honeak garri, oin kristaua gau, zaintzen hau, Mari onzan bere garaian, eta jarraiko da, hemen beti babestuta ongo geha. Mariren babesean, beraz hemen urkiolan. Eta Marekin lotuta da ez, hainbeste dolmenak eta bada ez arrastoiek ez, lehengo kaldun ez da izango ziren, baino baita hemen egon ziren, ez da. Eta hemen horrekin lotuta beti zurtzen diaz ipuinak, gure kobasuloko ipuinak, beste munduko ipuinak, gure eriotzaren harreman berezia eukideuna, txasoa da gau 15 kilometro lozu zen, amabi, gu beti ateage hortikan, ez gara jun Kastila, horre gari hartzea ez, gu beti itzazontzikin alde indeu ez, Sudamerikara eta hori korapilo hori, iskin hontan, Europako iskin hontan ez. Aipatu duzu lehen, Felix, metafora erabili duzu, zuaitza garela eta enborra daukagula, gure erroak gure hankak direla, baina aipatu dugu eta aipatu duzu. Hanka horiek ere mugitu egiten dira eta lur batean ongi etzaudenean erroiek ere mugitzen direla. Normalean desastre eutza egoten dienean alde egiten den. Eta hemen gerra asko ondiez eta askotan behar hori eukideu ez. Eta hor ziren gure portuk, txasportuk, ateatzeko. Baina berriz ere itzultzen dira, asko eta asko Felix. Eta itzuli direnak gaur jendean dana dira, ekainaren 13a, San Antonio eguna Urkiolan eta urtero legez jendeketa daukago eta horietako gehiago ezagutuko ditugu Izaskun Moianoren eskutik. Horrela Izaskun? Aizu ezerrote da erromeria bat jakirik gabe ez da, eta hemen badaukagu asko gainera. Begira hemen ikusten ditugu euskal pastelak, ikusten ditugu ere pixkate urdaiazpikoa, txorizoa eta bar, eta aukerare bai Izarorekin hitz egiteko. Izaro, hurbildu bezala, gazta puska honekin ez zaitugu etxean ikusiko etorri. Egun on, zer moduz? Egun on, ondo, tausek? Oso ondore, bai, egun on ezango dugu, ez duzu baskaldu oraindik edo nola zaude? Ez, bueno, pikatu duzu. Bai, beti. Bai, ezinezkoa da ez egitea, ere bai. Hori da. Directamente, perfecto. Vale. Tira hortxe, taloak ere bai. Labur, Felix, taloak gustuko dituzu? Bai. Zein? Bueno. Zer gustatzen zaitzu taloaren barruan? Txoizo. Txoizoa? Txoizoa, bai. Gazia eta gozoa bia batera, txoizoa txokolate pixkatekin esaterarako? Ez. Gauza bere momentu. Ez. Gazia edo txistorrakin. Eta gozoa bestaldetik. Bestaldetikan. Postrerako? Ondoren jateko agian txokolatezkoa. Baina normalian erabiledet beti gaztekin, Bai, ez postreragon ez. Baina geho eta gehiago ikusten da,
Egun honetan jan ohi duzu talorik edo ez? Normalean ez. Normalean ez. Honena da beste momentutan. Beste lakola handiak egin behar dituzu eta ez. Gizon abila, gizon inteligentea gure Felix. Aizu Felix, eta gaur Baskari legea egingo alduzu. Baskari legea egingo alduzu gaur, Baskaria edo. Baskaria itxian egiten da beti. Tradizioa da, abadeak, lehen, abadeak etortzen ziren mestiak ematea eta konbinazio esaten zen, etxea etortzea, eta hori mantendu du beti. 12 urtetan konbido jende eta hor elkartuko geha 16 pertsona edo. Ados, beraz, jendeak gaur goiz pasa egingo du, eta gero etxera... Laguntzaileak hemen egubilik gehanak, horra jongo geha. Jende hori lekutu aurretik, gehiago ezagutu behar ditugu. Eleder Iglesias, norekin zaude? Urkiolako San Antonioak aurrera egiten duten bitartean, oraindik bagaude ikusten, hementxe Tximistarri herrion misteriotsu honetan, daudela oraindik bueltak asko, eta hemen ere harrapatu dugu Edurne, egunon, guardion. Egunon. Zenbo zaude? Ondo! Komentatu diaze, pixkat, ilusioarekin bazaude gaur. Bai. Zergatik ilusio horia, ba? Porque pa todo el año. Ze, urte guztirako? Bai. Zer da zuretzat festa hau? Pa los cure. Claro, ez, zaintzeko. Da. Komentatu diazu zua badinokoa zarela. Bai. Eta esan diazu baita ere autopistatik etortzen zinetela. Oinez. Oinez? Onarte? Bai. Hori tarte handia da, Bai. Baita ere txirrindulari batzuk ere ikusi ditugu. Etorri zara bizikleta noiz bait? Ez, oinez. Oinez, baita ere zuk ere jakiteko bizikletan etortzen direla asko, gaurko gunean. Bai. Zer badu zazoka, bilizara pixkat ikusten? Bai. Daretik. Eta erosketaren bat? Bai. Hori joztuin, ez ebet. Oraintxe ez da? Bai. Oraindik tartea dago, Bai. Denbora dago. Daretik. San Antonioetan badago, harriaren esango dugu tradizio hau da, baina baita ere ikusi dugu ardien, mozketa erakustalde hau. Ikusi duzu? Bai, danetik. Eliza begon gara, arabezak uten da. Mezan ibilizarete? Bai. Bai? Jende asko. Jende asko. Jende txoka izaten dira San Antonioak. Bai. Horte nola ikusten duzu giroa, nola ikusten duzu? Ederto. Egunero aurkitzen ditugu Elizi eta errana, abadiek eta lau asko. Obispo betorri da eta boten. Gugo asenean. Pozik ordua. Bai. Pozik jarraituko dugu orduan egunen zehar, ez da? Bai. Adurne, eskerrik asko. Ondo pasatzera guaz orduan gaurko gunean. Eskerrik asko Adurne. Baina, hemen pozik, pozaren pozez, giro onenean San Antonioko jaietan. Gero, Eleder hortxe, Tximistarriaren inguruan berriz ere, eta ez dakit berak beharra ote duen Tximistarri horretan biraka eta biraka bueltak aritzeko. Eta, tira, nahiko goiz komplikatua izaten ari da gure lankideentzat estaldura aldetik, eta galdetu nahi dizut Felix, ez dakit estaldura aldetik hemen arazoa ohikoa den, edo Jesusen laguntzarekin hemen beti estaldura izan duzu. Hiru gauza da bez, bat orografia, hola nola dago, menditiak eta kokatut gagoz amentze eta barrera da ez toki guztetan. Hori alde bat edikan. Bigarrenan nik usteet jende gutxi bizi dela, orduan konpainiak negozio gutxi dagate. Orduan ez dute piniko antena asko, bi iruntzako. Eta hirugarrena, barre egiten du jendi, baina babestuta gauz, jangoiku, babesean gauz, orduan inkomunen gauta. Kitxo, amendikan ateatzen zea eta vibrazioa egiten dizu ipurdian remobila, atea geha ja urtzkolatik. Baten bat hariko zait, niri deika edo saiatzen. Baina, geho sartuko da. Hemen basaoz, hemen disfruta, hemen toki honetan. Tira, nik uste Felixen jangoikoaren laguntza ezagir, baina Felixen laguntzarekin uste dut estaldura berreskuratu dugula, eta Izaskun Moian horrekin jo behar dugu berriz ere, taloen postura, Izaskun! Kaixo berriz ere, badakizu hemen estaldurarik onena ez daukagula, baina Izarorekin hitz egiten jarraituko dugu. Izaro esan diazu lehenaldia dela, eta jende handan aurbildu da, zuen gana. Bai, pila bat. Hemen gozea dago, beraz, Romeria? Bai, pila bat, eta honekin, nola ez. Esan didazu, saltzaile bezala lehenaldia dela, baina aurretik ja ezagutza zenuen Romeria hau. Bai, bezero bezala etorri gara familiarekin, alde pilo, eta oso ondo. Eta baduzu ohituraren bat edo, ez dakit animaliak ikustera joaten zareten, edo jatera, edo ze egiten duzue? Hori bai, beti, azkenean oso politxa da ikustea guztia, eta hemen Urkiolan beti etortzen gara elurrara eta guztiz, orduan bai.
Ikusi dituzu aurten denborarik eman dizu edo lanean zaude momentuz? Ikusi dituzu animaliak, ez? Lanean, ezin gara joango, ze azkenean orain bakarrik nago, baina beste pertsonarekin nago eta, pizkatxo bat joan algara, baina ez. Pizkatxo bat, buelta bat, eta listo. Momentuz gaurko esperientzia ikusita, datorren urtean ere, hemen izango zaitugu, pozik zaude? Bai. Eguraldia ere lagundugu, hori garrantzitsua. Importante, bai. Eta harriari birak eman dizkiazu edo zer egin duzu? Ez, hemen... Ikusi duzu jendea ematen, ez? Bai. Izaro, konta iguzu, zer eskaintzen diguzu, gose honi aurre egiteko? Hemen daukagu Leoneko produktuak, artisauak dena. Leonetik Euskal Herrira, Bai. Ezke familia daukagu Leonen eta dakigu zer den ona. Noski. Eta ze moduz hartu dituzte hemengo erromes guztiek Leongo produktuak? Oso ondo, jende asko ezinekien zer den, azkenean zezina de txibo eta guztiz, baina, probatzean, konturatu dute, Bai. Izaro, zein izango da gero zure plana, ze orduak arte egongo zara lanean, eta ze momentutik aurrera izango duzu disfrutatzeko aukera? Justu nik arratzaldean lanera noa. Beraz egun guztia lanean? Bai. Denda batean lan egiten dut, eta, joango gara bitardietan 3 gutxi gora bera. Badakizu bihar berriro daukazula, errepikapena. Horreko zarete. Bai, noski. Ea biharko egunean denbora daukazuen, guztia ikusteko. Espero dugu. Bai. Eskerrik asko Izaro, gurekin izatearren. Aizue, konexioa itzuliko dizuet, ze hemen gauden guztiok pixkat gozea daukagu eta gian pixka bat pikatuko dugu. Gero arte! Ziur, ederrazkoa dagoela, gazta hori, eta goza dezala izaskunek. Izaro ezagutu dugu, gure artisauetako bat, tximistarriari bueltaka eta bueltaka oraindik ere, eta despistatu xamar dabiltzan horiek ere, bueltaka, erlojuaren kontrako norantzkoan, eta tira, ea, zorte txarra behintzat ez dien ematen horrek. Felix, Abadinoko lurretan gaude, udalerria dugu, Abadinoko udalerriko lurretan, baina dena den hemen erroldatuta badago jendea, ez da? Urkiolako bizilagun gisa. Bai. Geota gutxiago, hau parrokia izan zen, bere garaian. Oraindik hor kanposanto txiki bat dago, tamengo familiak eta badakate bere tokia, ez? Hor gehatzen da. Baina, modernidadea etorri da, eta kotxiak, eta moigartasun hori, ez da? Eta gehiago gutxiago gehatzen diaz. Tabernak jundia hitzitzen, lehengo negozio hori ainaztuna eta familiakuk eta hola izardi askokin jazota, semiak lortu dugu unibertsitatea jutia eta beste bideak zabaltzea, ez da? Baina, hor Bizkarra eta Juantxon taberna eta hori eta gamen da beso haindik zutik. Geota turista gehiago ikosten dira ere bai. Turista, ez da, destino modun ipini da, modan, ez da? Eta horrekin kontu zelu behar da, batzutan da inbazio bat, ez? Eta inbazio hori nahi duzate, ez da respetatzen hori basoa dala, animali eta bestela, beste bizimodu edo beste ritmo dala, ez? Argazki atea, kotxian nahi du jendia goraino eruen eta horrela. Baina, nik uste San Antonion laguntzan gen mantenduko dugu hori. Karretera dakau eta onaino heltzen da karretera. Hori esan behar dizun, errepide oso ona daukagulako. Izardia bota behar dezu, iotzeko, ez da? Eta hori gure kontron dago. Ona bidean ere txirrindulariak eta ikusi ditutu gari, txirrindularientzako bide edarra da. Klasibako bat izaten da. Oinez etortzeko ere bai. Kursua bukaera txirrindulari guztia edo elkarteak omen gehatu, igoera hau, edo kurson bukaerak umiak eta hilontan eskursioa dira. Damen danak gogokin bukatzeko eta hori etortzen dira. Bai, puntu bat da hola, hori, kiroleiek burutzeko, ez da? Baina geota gehiago kotxiak, ez da, sare sozialetan eta, hau zer da, kiola eta geota gehiago kotxe gehiago, ez da, hitz gertatu behar. Mapa meiratu, digitalki, satelite bidez. Baina familiak ontikan gehatzen diaz, mantentzen... Oraindik ere badaudela, beraz, erroldatuta eta familia batzu behintzat. Eta zu hemen erroldatuta egon altzinen, hemen bizi zinen artean? Ez. Ermukoan naiz. Ermukoa zara eta ermutik ez zaituzte mugituko ona etortzeko espada. Eta meikua eta danantze, ditan zila, bai.
Hemen ni beti esan naiz, konbidatu bat, hola sentitu naiz, ondo gainera. Hemen ikusten ari naiz, hemen ikusentzulek ez dute ikusiko, baina aipatu egingo du eta deskribatuko dugu, zintzilikari bat daukazula, zintzilik, zer daukazu hor? Hau da, Everestigan ekarrita, gauza bat babesteko, mendizale asko etortzen ziren, baina etortzen ziren jende itxukin eta horrela. Zer da, harri baten modukoa da, ezta? Da, ezurra. Ezur bat da. Ezur bat, eta hemen otoitz bat dago. Otoitz bat dago, grafia bitxi batekin. Bai, hori Nepalekua da. Nepaleko grafiarekin. Eta bari bat, eta bere paraferniakin etorri ziren, eta mendiak mendikin lotzen euskaldun batzuk ziren, eta urtero juten dia bi aldiz, eskola bat sortu duten ze, eta, hori dakat zentzu. Eta hemen mendizali ugari etortzen zirenez? Bai, baina badakat hola etxian ermun hola zatitxo bat, maitxo bat, altare bat modun, opari pilo bat jaso ditut hemen, Espainiato zoatikan, Euskal Herritikan ere bai, harreman hortan sortu dienak, así que, hau dakat hemen epinita, banderatxo bat, ez da izu nola ikusten dian pelikuletan nola eberetzen nola banderatxo batek, otoitzak dira, horrekin, hemen hortun epinitun pare bat hola otoitza egiten. Nazten, kristautasuna eta budismoa eta gauz guztiak. Ez zinen sekula erroldatu Urkiolan, Ermuan bai, eta azkeneko eguna, hemen, maizter izan zineneko egun hori nola goratzen duzu? Hemendik alde egiteko ordua iritsi zenean. Ezke oraindik ez dut bizinik azkeneko eguna. Ez duzu asimilatu. Eta ez dut egingo, nik uste dut hemen bihotz zati bat dakatela. Orduan, nahi nuke hoin harreman diferenti, hemen hainbeste urtetan eta beti gaixoak gauzak egiten, nahi dut etortzea lasaitasuna egin eta. Así que, hemengo zati bat dakat. Hemen gauzasko ikasi ditut. Euskalduna izateko era bat ere, hemen ikasi dut. Zeharo desberdina? Euskaldun izateko modu asko daude, sustraiak esazteko. Batzutan pentsatzen duzu, hemen nago Ermun Eibarren ez da, izun behar mehion eta Euskalduna nire garaian azten da, edo gu hemen, historia luze, hemen ikusten duzu nola, hor dago sustrai luze bat, eta ikasteko da gaula orainik, Eta arrisku da gaula mundu hontan, globalizazio hortan, bihurtu igual eskaparate bat, ez? Txapela batekin iskin baten argazki bat atea, eta Euskaldunak ea, ez? Urkiola ez da toki bat. Urkiola ez da toki bat, da bizitza ikuseko modu bat. Eta hori lotuta dago Euskal Herritik. Eskerrik asko hausnarketa hauengatik Felix, eta gurekin izateagatik hemen Urkiolako hoteleko setean, agurtuko zaitugu, mezara joan behar baituzu, eskerrik asko, Hemengo historio hau guztiak kontatzeagatik plazer bat, handi bat izan da, Felix. Eskerrik asko zuei, hautza osteko gola libre hortekan. Eta amabietako mezan, bete-betean, bertsolaria, Sustraiko Lina eta Angel Marie Peñagarikano, entzut ditzagun. Ondo segi.
Martxe mezako irudiak, Urkiolako santutegi barrenetik ikusten ari garenak, 12etan hasitako meza, bertsolariak, Angel Mari Peñagarikano eta Sustrai Kolina entzun ditugu, bertso ederrak kantatzen, eta Felix Moreno agurtu dugu, hemen Abade etxean, erretoraren etxean, hainbat urtez bizi izandako zaindaria, bere emazte Kontxi Markosekin batera, eta aipatu ditugu bizilagunak, hemen erroldatuta baitaude, abadinotarrak direnak, baina Urkiolakoa direnak berez, eta horietako bat, Juan Agirre Oiartzabal dugu eta bostekoa luzatuko diot. Juan Agirre, eguerdion, zer zaude? Oso ondo. Ongi etorria gure setera. Eskerrik asko. Ez dut esango Urkiolara, zuk Felixek bezala, inguru hauek oso ongi ezagutzen dituzulako, biziki ongi ezta? Bai. Atrebentziaz bada, zenbat urte dituzu? 74. 74 urte. 15 urrizen. Eiteko asmoz. Sasoiko dago Juan Agirre. Eta hemengo bizilaguna beti danik. Bai, hemen jaio, hemen bizi, eta aurrera. Lan egiteko aukera izan duzu hemen? Ez. Bai. Baita ere. 40 urtetan ostalaritzan. Eukidugu jatetxea eta landetxea Buenos Aires. Hemen bertan Urkiolan, da 40 urtez hemen ibilinaz lan egiten. Eta orain pandemia sasoian ja jubilatu ginen. Jubilatu egin zineten eta taberna irekita dago? Ez taberna itxita, ez dago erreleborik. Eta horrek, ze sorrarazten dizu, ze sentipen sorrarazten dizu horrek? Bueno, zeukatolako minik oin jubilatuta asko zobeto bizinok. Bai, ez da. Bierrin baino. Lasaiago behintzat, ez da? 40 urtetan ezin disfrutatu San Antonio egunez. Ez, beti topera lanean. 12 ordu, 14 ordu, atope lanien, da... Jendeari bazka ematen, jendeari jateko eta jateko ematen. Bai, jenteari zorion apur bat ematen. Jateko eta edatekoa badago gaurko egunez, eta izan hori da, postuak ere ikusi ditugu, eta Izaskun Moiano ere postuetan ibili da, eta beste gonbidatu batekin ere daukagu. Izaskun Moiano, aurrera! Kaixo, berriz ere, begira sekulako otordua egingo dugu, lehen gazta postu batean geunden, eta orain beste batera etorri gara. Esango dugu Ugaotik Arbizura, gurekin Ana Flores, egunon? Egunon. Egunon, esango dugu oraindik ez dugulako bazkaldu, ez? Ez, oraindik. Ez dakigu ze orduen, zehazki ordu bat inguru izango dira, baina... Bai, bueno, 3 arte gero dena bildut etxera joan berandu gaur. Pixka luzatzen da gaurko eguna. Bai. Bueno, konta iguzu Arbizutik, zuzenean, ez da lehenengo aldia zatozena? Batxu, pues, 13 urte o 14 etortzen garela. Bai. 13 urteotan ikusiko zen duen, zerbait aldatu dela erromeria hontan, hain garrantzitsu bat, hain zarra den erromeria hontan? Bueno, gauzek berdineko tendia bila da, egun oso politia, meza jendeak entzun, eta ohitura bat, gero harriari bueltak eman, eta... Zuk eman aldizkiozu bueltak? Zenbat eman dizkiozu? 2 aldiz hola. Esan dute 7 eman behar direla, Italia aurkitzen. 2 aldiz 2 urtetan edo. Baina 14 eman dizkiozu. Eman jot. Zuia bi bizitzarako maitasuna badaukazu. Hori da, bai. Ana, ikusten dugu, saltzen ari zarela, zen moduzko harrera izan du zure postutxoak izaten du, esango dugu, urtero? Bueno, ongi, jendiek ezagutzen dizu, jo jende ezaguna onbeste urtetan ezagutu egiten duzu, ongi. Bai. Esan didazunez, zure gaztak, arrakasta dute Bizkaian, ze ikusten ari gara, sari ezberdinak eskuratu dituzula, guztiak Bizkaian eskuratuak. Zer du zure gaztak bizkaitarroi horren beste gustatzak? Bizkaiko jendeari gustatzen dakio gazta fuertia. Orduan daka naturalak uretua, pixka bat fuertea. Orduan jendeak gustatuetan dakio. Ikusten ari gara, dagoeneko jaztela zer gelditzen? Ez. Ongi, jendeak gustatuetan dakio. Bueno, eta goizean goiz etorrita, izango duzu agian abagunetxo bat, pixka bat, azoka, erromeria ikusteko, disfrutatzeko, dantza egiteko, ez dakit. Lanera bakarrik etorri zara? Lanera bakarrik, eta gero bildu eta berriro lanera. Baina urteren batean ikusi duzu, ez? Bai, jantzen urtean ikusi nuen dena, animaliak, dena dantzak, eta oso gustora. Oso desberdina da, erromeri hau lanean egoten zarenean, eta pixka bat zure bolara gauzak ikusten da hori zarenean, ez? Oso desberdina, zu lanien balimazo ez, zuzu ikusten ez. Bakarrik jendea, atenditu, eta bestea ez errez.
Eta gogoratzen alduzu, zer da gehien gustatu zaizuna iaz ikusi duzun azokatik, animaliak ikusi dituzula esan didazu? Nire animalia gehiena, bai, asko gustatzen zaizkit. Aurten zaldiak daude, zaldi lehiaketa antolatu dute, ez dakit biztadatzo bat ikusteko aukera izan duzu? Ez dut izan betarik eta ez dut uste izango dudanik, ez gaur ez. Gustatuko litzaizkizun, aitortu behar dizut, lehen bertan egon garela, eta ez dakidakizu, baina aurten herritarrek badute aukeratzeko edo botoa emateko aukera. Ze iruditzen zaizu, zuk baloratu zenezake zein den zure zaldi favoritoa? Oso ongi iruditzen dakit, jende baloratzea, ze animale nola dauden, kasu egin da eta ikusteko jendiek ongi. Aukera baduzu joango zara botoa ematera? Albadu joango naiz. Fanko naiz, animetuko naiz. Aditua zara? Bai. Badakigu esan digutenez, hor badaude, ezaugarri batzuk kontuan hartu behar direnak zaldi bat baloratzeko orduan, adibidez morfologia, mugimendua, ez dakit, zer da zuri gehien begitatik sartzen zaizura eta esan behar duzuna, zaldi hau da onena hau daukadalako. Nahi gustatzen dakit bere formak. Forma, ipurdila, bizkerra, dena burua, belarri txikiak. Horri erreparatu behar diogu agian. Nik hori begiratzen diot, beste jende batzuk ez dakit. Beraz gero, bertara baldin banoa nire botoa ematera, erreparatu behar diot formari. Bueno, bakoitzek, igual beste batzuk beste zarbe behitzen dilue, ez dakit, bakoitza libre da. Orduan harriari bueltak eman dizkiot, gero agian botoa ematera joan behar naiz, gazta pixkat probatzen utziko didazu. Bai, hau esan didazu dela Bizkaita horri gehien gustatzen zaiguna, ez? Naturala kuretua da. Naturala kuratua. Kuratua, bai, hartu lasai. Aizue, otordu honekin agurtuko zaituzek gero, berriro egingo dugu zuekin bat, eta ea, auskalo, agian berriz ere jaten harrapatuko nauzue, baina, aukera hau izan da, ez? Honegin. Ona? Eskerrik asko. Bai, aizue gero arte? Ea, erreakzioa izasko Moianoren erreakzioa gustatu zaio. Gustatu zaio noski bizkaitarra denean eta esan du, Arbizuko postineko gaztako arduradunak bizkaitarrei asko gustatzen zaiela gazta hori, gazta indartsua, ardi gazta indartsu hori, otordu txiki hori egin izaskunek, baina pixkanaka, emeki, postuz postu joanezkero, oturuntza beharra ingo du gure Moianok. Aizu Juan, atzerritik eta jende asko etorrita ezagutu aldituzu hemen? Atzerritik, Euskal Herritik kanpo, dinozu? Atzerritik etorrita, Urkiolara. Baina Euskal Herritik kanpo? Euskal Herritik kanpo, bai. Ez hainbeste. Baina San Antoniora, Euskal Herritik, txoko askotatik, etortzen den jentie, bai, Naparrak, Gipuzkoa, iparraldeko bai, ezagutu doaz, Bizkaitarra zer esanik ez, eta oso jente asko Gipuzkoatik. Gipuzkoarrak. Eta Gipuzkoan santutegi gaski ezaguna daude, Arantzazukoa daukagu. Debozio handi bat, Loiola. Ezagitate nondik datorren, baina hemen Ziputxak urte batzutan izaten ziren nagusi, kontuz, asko. Pentsa. Baina Euskal Herritik kanpoak aipatu ditugu, Euskal Herritarrak, ezakit itsasoz bestaldetik, Amerikatik edo Asiatik, hombre, gaur egunien dagoen movimentuaz, igual atzerritik kasualitatez etorritik baten bat, baina ez. Gehien bat nik uste dut izan dela Euskal Herriko jaize. Izan ere, lehen arestian Felixekin aipatu dugu, hemendik ere jende asko joan dela, migratu duela, berriz ere itzuli direla, beraz, agian atzerrikoak ez, bertakoak bai, atzerritik, erroak hemen zituztela, ona bisitan da etorriko ziren baita ere. Daukagu, Iparragirre. Iparragirre bera. Adibidez. Eta Iparragirre aipatu duzula. Argentinara joan zala, eta gero barrio etorri zuan ona, hemen kantatu eban berak Gernikako Arbola, Urkiolan, San Antonio egun baten, da horrelako plaka bat, 1800 da 54. urtien kantatu ebala hemen Euskal Herrien. Lehenengo aldiz, Gernikako Arbola. Horitxe aipatu behar nizun, izan ere gaur, ordu batean, minutu gutxi barru, 16 bat minutu barru,
Iparragirreren bisortzea egingo da. Hemen kantatu baitzuen lehen da biziko aldiz 1854 urtean. San Antonio egun batean. San Antonio egun batez, Gernikako arbola, eta gaur bisortzea egingo da, berriz ere egingo da hori, ordu batetatik aurrera. Milaka jente bertan. Milaka jente, barkatu? Milaka jente bertan. Milaka jente bertan. Aurten ere milaka ez dakit. Jendeketa behintzat bai, mila bat izango dira gaur. Juan. Bada, baina orain dela berrogeta urte inguru edo berrogei gaur baino gehiago? Lau bider bai. Lau bider gehiago, pentsa. Lau bider bai. Tira, ala ere itxura honerekin daukagu gaur Urkiola gainau. Eta atzerriko jendea aipatu dugula. Zein? Atzerriko jendea aipatu dugula, Juan. Atzerritik etorritako lagun bat ezagutu behar dugu segidan. Elederri Iglesiasekin baitago. Eleder, aurrera! Hombre, a ver. Estatu batutatue? Hementxe jarraitzen dugu Urkiolako santutegia gure Bizkaian dugula, eta ez genuke imaginatuko hain urrunetik etorritako pertsona bat hemen izatea gurekin. Hemen batakigu ez da, San Antonio egun honetan inguruko herrietatik hainbeste pertsona etortzen direla, baina estatu batuetatik hementxe dugu Rob. Berak aipatu du West Virginia mendebaldeko Virginiatik, etorri dela. Rob, oye, pues gracias por estar con nosotros, ¿no? Sí, pues vine aquí por unas vacaciones con una familia que está de Munguía, o que es de Munguía, y por un par de días quedamos aquí y inmediatamente pues estuve enamorado con Urkiola y el paisaje y todas esas cosas, ¿no? Eso te quería comentar, ¿qué te conecta con Urkiola? ¿Cómo has acabado aquí? Pues sí. Después de estas vacaciones, el hotel Urkiola me contactó y me ofrece un trabajo para trabajar como masajista y ya está. ¿Qué opinamos no solamente del paisaje que tenemos a nuestro alrededor, que es maravilloso, sino también del País Vasco, porque me has comentado que te encanta Euskadi? Sí, a mí me encanta Euskadi. El sentido de comunidad es increíble y la gente, y esta fiesta es una marca de esto, ¿no? Es tan claro que la comunidad es súper juntos y sí, es increíble. Antes hemos estado también comentando que en Virginia del Oeste también tenéis este tipo de fiestas de otra manera diferente, pero que también te pueden recordar en algunas cosas a la de hoy, ¿no? Sí, porque sí, nuestro estado es un estado de mineros, ¿no? De carbón, pero es un estado súper rural, pero tenemos fiestas como así, pero más pequeños, pero con animales, con la comida, con la música, sí, la música de nuestro estado, de bluegrass y country, algo así. Música country, ahí no vas a encontrar mucha música country por aquí. No, claro que no. La música cambia un poquito, sí. Si el ambiente se puede parecer, me dices que sí. También te quería preguntar, hemos visto también el mercado, también nos hemos acercado a ver un poquito esta exposición que había, ¿no?, de esquilando ovejas. ¿Lo habías visto esto alguna vez? Sí, bueno, no tanto como así, ¿no? Es como, sí, los animales son un poco diferentes en las fiestas míos, pero sí. Qué bien, bueno, estás en el hotel, me comentas, y por último te quiero comentar que vas a hacer a partir de ahora. Tienes un verano, creo que con contacto directo, ¿no?, con nuestra tierra. Sí, estoy totalmente, es una inmersión. La cultura vasca que ya es como ya he dicho, es algo que me encanta. Entonces, sí, durante este verano estoy totalmente preparado para disfrutar a todas las cosas vascas, la música, la comida, la danza, Urkiola, que estas cosas, sí. Veo que ya te estás familiarizando con muchos términos, ya vas poquito a poco. Sí. Pues mira, si te parece, vamos a terminar con un pequeño grito a cámara, ¿vale? Y vamos a decir, por ejemplo, Gora San Antonio Eguna, por ejemplo, ¿no?, que es viva el día de San Antonio, ¿no?, que es el día de hoy. Gora San Antonio Eguna, ¿lo decimos a cámara? Okay. ¿Intentamos en euskera? Okay, sí, pero... venga. Gora San Antonio Eguna, ¿vale? Okay. 1, 2 y 3. Gora San Antonio Eguna. Hortxe ba, orain bai San Antonio Eguneko oihu hori, Gora San Antonio eguna, Gora San Antonio eguna, joan zure gora etorri zara. Gure lagun Ipar-Amerikarra, ezagutzen zenuen lehendikaz? Ezagutu neban atzo. Atzo ezagutu zenuen. Eta nintzen berarekin izketaldi luze samar bat, ze hori torri zan,
egon zan hemen ziklista moduen. Afizionauetan, eta gero, bueno, ezaban pausorik eman profesionaletarako, eta gero joan zan Ipar Ameriketara, baina euskara ikasten ibiliok, Euskara ikasten ari da, Ea hurrengo batean, behintzat, elkarrizketa hori euskaraz defendatzeko gai den, dena den plazer handia izan da, Gure lagun Ipar Amerikarra ezagutzea. Aizu, Juan, zer dauka inguru honek hainbesteko debozio sorrarazteko jendeari? Hori izango misterio, ez dakizak zer daukan, baina, bueno... Ingurunea da... Inguruni zela, paisaji... Santutegia bera da... Paisajiek, pagadizek, natura bizile, eta gero, San Antonio debozinuen, hor, etxakizau, gupe urkiolakuek zergaitik daukan hainbeste indar. Ikaragarria da, esan duzu, 4 bider, jende gehiago etortzen zela, duela 50 bat urte. 4 bider. Dena den gaur ere itxura edarra dauka, eta jende asko dabil, eta larumata da, eta gura. 4 bider gehiago. 4 bider gehiago, Ero 5. Eta, masifikazio horren aurrean, zuek hemen bertakoak izan da, nola hartzen zenuten hori? Horre, baina, datu bat, Iparragirre inguruen egun horretan, bildu zirela 6.000 lagun. San Antonio egun batez? Iparragirre bilizanien kantua. Iparragirre kantatu zuenean. Datu izazek, bildu zirela 6.000 lagun, pentsa. 6.000 lagun. Lagun, zazoi horretan, asko da. 1884an, 6.000 lagun hemen. Gehienak oinez etorriko ziren gainera? Oinez gehienak, bai. Unia jentiek ere eta gutxio, baina, bueno, nik oinez ezagutu joa jente asko, trenez Durangoraino, gero Durangotik. Dimatik, Arrati aldetik asko oinez. Oinez. Hor Zaibi aldetik, Zaibitik ona, eta kuadrillak itzela. Danak, kuadrilla bakotxeak bere trikitrixa eta panderu, Alaitzeko, bidea alaitzeko. Bueno, izeten zuan izugarri, osea, kuadrilla, danak soinu ejoten, da gaur egunien hori, bai, trikitrixa baiak eta hori, baina ez dutazik ikusten nolako kuadrillak. Herri oso bat ez dozien, Dima, Arratiza, Igorre, Zeanuri, dana bere kuadrilla honilek eta gero hemen ona egin ezkero, hor jago bitan bazkaldu, dekatu joa bien guk egiten joan maleta, maleta zikue, hor bazkaldu eta jotake. Eta antxe, soinuarekin, Jo eta zu, eta jendea alaitzen. Eta alai dabilena, Izaskun moian dugu eta beste lagun batekin dugu. Aurrera Izaskun! Kaixo berriz ere, guk otordua osatzen jarraituko dugu, gazta jan dugu dagoeneko eta izue gaztaren ostean talo on bat. Oso ondo sartzen da, Unai, eguerdion? Eguerdion. Zer moduz? Ondo, baina gauza dago arraroa dago. Bai, jende gutxi esango zenuke. Bai, ni uste dut jendea egonda, beroa torri denez, temperatura altua direnez esan dutenez, jendaz da igo, hainbeste jende igo, beldurragaz eta dago oso ondo gaude hemen. Bueno, gainontzeko entzat talo gehiago izango dugu horrela. Beti alderdi ona begiratu behar dugu. Hori da. Bueno, ze moduz doa goiza, taloak egin eta egin ari zarete, jende asko ez dago, hori esaten duzuzuk, baina hemen ari zarete, jo eta gelitu gabe. Hori da, bintzat ez gaude geldirik. Hori da, horretarako etortzen gara, ez? Unai, 4 urte etorri gabe, baina ez da zure lehenengo aldia. Ez da, porque antxinean etortzen nintzen bebaitxonarekin, baina astean zehar jende oso gitxe etortzen da, eta baritzen da, astea dela, jendea lan egiten duela, ez duela jairik hartzen, da nabaritzen da. Horten buruz, eta eguraldi apartarekin. Aparta, baina denbora egon denez alerta temperatura altuen gantik, hori ez digu lagundu, badidu jendea beldurriz ez dela etorri. Bihar bigarren aukera izango dugu. Bihar guk ez eta gatoz, dekogu beste gauza batzu dakogu egiteko bai, beste leku batzuetan eta ez gatoz bihar. Zornozarra izan da, ezagutuko zenuen ziur gaurko egun hau, txikitatik bizi izan duzu, konta iguzu? Aitite amamarekin etorretxeagatik, amarekin, bebai, izaten da hori tradizio bat zen, txikitatik hau San Blas, bebai, osea,
etortzen ginen urtero. Eta zer egiten zanuten alegia, meza entzutera joaten zineten, animaliak ikusi? Mesa, animaliak ikusi, zerbait jan, taloren bat jan, bebai. Ja txikitatik jan inbilen ja munduan sartuta. Jatetik taloak egitera pasatu zara, ze ordutan etorri zarete? No, naizko goiz, zazpiter dietan egon naiz hemen ja montetan, ez egoteko jale horik liko gutxi dagoelako, eta hori, baina bueno. Eta gero, izaten duzue aukera zuek jai hau bizitzeko edo lanera torre zarete bakarrik? Beti azoketara zatozinen edo lan egitera denbora gitxi deko gero guk osatzeko. Azkenian zatoz lanera eta hemendik beste leku batera, osea, gabizolan, korrika, beti. Bueno, konta eguzue pixka bat, nor zarete? Etxerriaga zarete? Etxerriaga, da esplotazio bat dugu nekazal esplotazio bat, eta egiten dugu sagardoa, txakolina, gure sagarrarekin, gure mahatxarekin, hartu nebe bai, da gurea, dekogu errota be bai, eta gero txoriba be bai dira kaseroak diez, eta horregatik osea, Ikusten ari gara taloak eta gluten gabekoak, eta bar, horiek ere, gero eta gehiago daudelako. Hori da, guk egiten dugu, hartu irina, euneko unean da hartu irina. Osea, ez deko gluten arazoa daukaten pertsonen txako, ideal. Eta zerien taloak eskaintzen dituzue, edo zein da gehien jendeak erosten dituena? Panzeta eta sagardo, txoriza sagardoan hor dago burruka. Beti batxutan saltzen da igual panzeta guztia, beste batxutan igual sagardo txorizoarekin beste askotan, eta da holan, ekilibrau. Nahiko tradizionalak ez da? Bai. Orain badaude modan dultzeak diren, gozoak direna. Txokolateakoak. Txokolatenak ere, ekarri dituzue? Bai, txokolatea egiten dugu birrindu apurtxu bet, eta ipintzen dugu, eta gozo geratzen dira. Beraz, zuek eskaintzen duzuen menu kompleto esaten dena, ez? Lehenengoa, bigarrena eta postrea. Hori da. Aizue, ikusten dugu jende ari dela, kontsumitzen jende ari da erosten, agian txokolatzkoak gutxiago saltzen dira? Bueno, baina jendeak ikusten dena txokolate zer da txokolatea, eta ni txikitatik beti egiten nuen. Amama egiten zuen taloa eta beti lapurtzen nion txokolatea sartzeko taloan. Beraz, zuia txikitatik ja bazeraukan. Eta sartu genuen nolan, jendeari gustatzen zitzaiolako etxeko jendeari eta lagunei, eta esan genuen, sartuko dugu taloa bebai txokolatezkoa, zergatik ez. Eta zerbait saltzen da beti. Beraz, unai, agian zaitugu txokolatzeko taloen aintzindari. Pues igual bai. Bueno, badaude hemen tradizio oso ederrak, taloa jatea eta taloa egitea izango litzateke bat. Ez dakit harriari bueltak eman dizkiozun, ez diozko... Antxinean ematen nion, baina aurten ez diote eman. Osea, gero igual korrikanoa ematen dio diru da buelta eta furgonetaren bila. Baina agian antzina eman da ja nahikoa da edo gehiago eman behar dira? Ni uste dut, oraindik, ni ez nion diote emango buelta gehiago emango. Momentuz maitasuna aurkitu duzu eta pozik zaude. Pozik nau, horregatik nio. Eta hor? Hori txiko du, hori da. Zaldiak eta ikusteko aukera izango duzu edo? Hori izaten da zaila, porque etortzen dira, beltzainak eta hori etortzen dira animaliekin etortzen dira nahiko goiz, eta nahi dute bebai ordu bietan heltzen direnan ja nahi dute joan. Eta ikusten duzu bakarroak eta animaliekin ja... Eta auzoa txikia da, baina ikusten ari gara, erromeria nahiko handia dela, alegia gu gaude Urkiolako sarreran, nola baita esateko, etxean kokagaitzaten, eta animaliak daude, hemendik nahiko urrunago, ibili egin behar. Arazoren bat edo beste daukagu, Izaskun Moianoren hartu emanarekin, tira, taloei buruzari ginen solasean, eta hau da nahita ezina, hau ertzean. Taloa eduki, baina ezinan. Talo zale altzara, Joan? Bai, baina haulantxe jaietan eta San Antonio edo San Blasetan edo haulantxe, bestela ez. Bazkal aurretik ala ere meza, gaur goiz guztian zehar mezak izan dira, eta santutegi barrura goaz. Mezan sartu irte ematen ingo dugu. Gaur gotzaina be bai hor. Santutegitik kanpora goaz, izan ere gure lankide, Elederri Iglesiasek
Badu eta protagonista nagusi bat, gaurko egunarekin, egun seinalatu honekin, zer ikusi handia duena gainera? Bueltaka, ohitura gora. Ibili gara ohiturak aurrera eta bera eguerdi honetan ere, San Antonio egun honetan hastia eman digu, eta ohiturekin ibili gara, Patxirekin ere, Patxi Gaztelumendirekin ere hitz egiten ibili gara, eta Gernikako Arbola kanta badugu ez da buruan, eta hau entzuterakoan etortzen zaigu burura, eta baita ere berarekin hitz egin dugu, halako ohitura bat ere berreskuratzen saiatzen ari direla. Patxi, zer da hau berriz bueltan ekarri nahi duzuena? Bai, egia zen, Jose Mari Iparragirrek, erbestean urte asko egon eman ostean, Gernikako Arbola prestatu zuen, idatzi eta doinu egin, lehenengoz Madrileko kafetegi batean kantatu zuen, eta gero handik ia urte betera Euskal Herrian lehenengoz hemen Urkiolan kantatu zuen, 1854ko ekainaren 13an, gaur bezalako egun batez. Esaten dute, orduan 6.000 lagun zeuskala entzuten parean, eta sekulako akontezimentua izan zela, ez? Eta gerozti, Gernikako Arbola, mendeetan zehar, 21. mendean gaude, eta ia 200 urtez, 150 urtez baino gehiago, belaunaldi pasatu da, ez? Badago saiakera bat, Gernikako Arbola hori Euskal Herri osoko himnoa izan dadin, eta gure asmoa da, nola Urkiolan kantatu zen lehenengo aldiz, hemendik aurrera urtero gaurko egunez kantatu eta belaunaldi berriek ere ezagutu esatela kanta horren historia. Urkiola, Iparragirre eta 1800ko gertakizunak. Aurten izango da, ezta, topaketa hori eta gauraren zuna ahalko duguna. Etorriko zela nirekin ze, esan dizut, etorriko gara ona eskinara hemen ikusi dezakegu oraintxe bertan osongi azaldu duzuna Iparragirreri buruz. Gaur ze ordutan izango dugu hitzordu hori, berriz ere bueltan ekartzeko Iparragirreren kanta zoragarri hau. Ordu batetan dago kartelean hitzordua jarrita, ordu batak eta bostean ere bertsolariak hasiko dira kantuan, eta bai Sustraiko Linak eta bai Peñagarikanok dagoeneko badakite kantaren berri eta gerizpe eder honen berri. Konturatzen zarenez, hau aritz bat da, eta munduan zehar Gernikako Arbolaren kimu asko landatu izan dira hemenetan, eta hemen Urkiolan ere jarri zen, Iparragirreren omenez aritz hau, eta apurka ari da gerizpea ematen, itzala ematen, eta leku hau bera aukeratu dugu, ez? Urkiolan leku zentrikoa da, ez? Hor dago harria, jendeak bueltak eman eta eman dabil, hemen dago bai Pagadia, bai Aretza, bai Urkiak, ez? Urkiolari izena ematen dioten Urkiak, eta hori da asmoa, urtero Gernikako Arbola behintzat kantatzea. Leku ezin hobea aukeratu duzu eta espero hemendik aurrera hori ere martxan jartzea, espero baiez. Bai, hori da asmoa, azken finean musika eta jaia elkarrekin doaz, musika eta erromeria eta feria edo merkatua, eta Urkiolak berez beste kanta asko ere eman ditu, kopla zarretan eta Tapia Taleturiak, zein Amurizak, zein asko kantatzen dituzte, eta bada kulturgune referentziasko bat ere Euskal Herriko historian, bada mitologia gune bat ere bai, hemen Mari, Anboto, eta horren beste Basajaun eta Lamiak eta guzti. Gure asmoa bada ere Urkiola jartzea mapan kulturgune interesgarri bezala. Oso ados eta horrela izan dezala. Eskerrik asko zuret moa. Hortxe, entzuten genuen Patxi Gaztelumendi Iparragirreri buruz solasean, aipatu dugu, ordu batean Iparragirreren birsortzea egingo dela, eta Gernikako Arbola kantua entzungo dugula, izan ere aipatu dugu, hemen gaude. Aski ezaguna den toki honetan, Urkiolan, Santutegian, San Antonio eguna da gaur, ekainaren 13, jendeketa dabil, eta 1854 egin behar dugu atzera joan, izan ere, Iparragirrek lehen aldiz, Santutegi aurrean kantatu zuen, Gernikako Arbola, eta gaur, horren beste urte eta gero, berriz ere kantatuko da. Bai. Gustatzen altzaitzu, kantu hori? Holantziok, bai. Beste batzuk gustorago, baina, hori bai. Muski. Eta orduen, ondo dator, ez? Gogoratzea bai, Iparragirre, eta zelan egin zuen hemen bere lehen kantaldia, omenaldi bat egiteko personaia
Euskal Herriko pertsonaia. Zirikatzaile jarriko naiz, are eta gehiago joan, zu hemengo zara sortzez, txiki-txikitatik agian zure sehaska kanta Gernikako arbola zen? Ez dizute sekula kantatu? Zuk zer horrek kantatu bai, noski? No se peine, baina bizitan. Gutxi. Gatiburen kanta gehiago. Gatibu gehiago gustatzen zaitzu? Gatiburen kanta gehiago. Gatibuk agian bertsionatu dezake, bueno, Gatibuk utzi du orain, ja ezingo luke bertsionatu, baina... Pena zitsi da, baina bai. Entzuten ari badira, agian elkartu eta bideoren batera egin dezakete. Juan Agirre Oiartzabali bidaltzeko, Juan Agirre Oiartzabal hemengoa dugulako, hemen erroldatuta Urkiolan jaioa, Urkiolan bizi izan dagoa. Eta mundua ere hemen utzi nahiko zenuke, Juan? Bai, noski, bizi eta bertan itxi bai. Izango litzateke niretzat onena. Plazer hutsa, izango litzateke zuretze. Gaina orain erretiratuta zaudela, erretiro hartu duzula. Uste joat hemen. Gustora bizizara. Gustora hemen, estresetik kanpo. Bai, eta gaur jendetza dago, baina dena den inguruari begiratuta eta arnasten da hemen, jende hori gabe imaginatzen duzu eta pakea eta sumatzen da. Bai, asko arnasten da. Gero, patxik aitatu dauena bai, erregio alde batetik, da gero mitologia bai, arnazten da hemen, Mariren kontu eta dana hori horren, bueno, Anboto hemen ondoan du, eta zenbateko ibilaldia daukagu hemendik Anbotora, Juan? Nire sasoien pare bat ordu, pasaute. Irien ordu bat eta erdi edo ordu bat eta 20 minutu. Mezatik ateratzen ari dira, Amabietako meza bukatu da, Bilboko Gotzain jaunak zuzendutako meza hori bukatu da, hementxe Santutegi ederra ikusten ari gara. Aipatu dugu lehen, Felixekin, Juan, italiarrei asko gustatzen zaila Santutegi hau, izan ere, nolabait ere bukatu gabe dago, kanpandorrea bereizita dago, aparte dago, eta antza Italia alde horretan, ohikoagoa da horrelako santutegi mota ikustea. Bai, hemen amaitu gabe, amaitu barik gelditu zuan, diru asuntua, hori argizak. Baina badauka bere xarma horrek ere, ez da? Hasieran, proiektu izan zuan izugarriko, beti erlijinoa, beti leku paradiso honetan ipintzen dabi egelizak eta baina holan be badaukala bere xarma, ez da? Bai, aipatu du, oso. Ederra dago Urkiolako sandutegia. Eta Iparragirreren birsortze horren zain gauden bitartean, Izaskun Moianoren gana jo behar dugu, lagun gehiago baititu, bere inguruan, arrimaturik. Aizue, bero ni aurre egiteko ikusten duzuen bezala, itzaletara etorri gara. Eta ara ze musikari parea aurkitu dudan hemen Naroa eta Maria Malabak. Kaixo, egunon? Opa, egunon bai. Zer moduz? Ondo. Bueno, pixkatzuen altura berean jarriko naizagian, ze nau oso ondo, hemen hobeto, barkaidazue, hemen ondo, ez? Bale, neskak, goiz osoa daramazu hemen musika egiten? Ez lentsu hau hasika da bindala, ordu erditxo bat edo. Beraz, atxeden aldi bat egiten ari zarete orain? Bai, balako zego zer. Bueno, aizu, ez giro aurkitu duzue? Ondo, jenti da, gaur jaisekeran, jente gehiago mobidu da. Bai. Bero honekin musika egiten aritzeak badu meritua, Naroa? Bai. Bero asko pasatzen ari zarete edo ondo? Ondo. Mañaritik etorre zarete? Bai, Mañaritik. Imaginatzen dut ez dela lehenengo aldia izango? Ez, bertan zilandeko gertu urte guztizetan etorten gara. Bai. Baina, batera musika egiten etorre zareten lehen aldia da? Bigarren aldia. Eta zer moduz? Ondo. Bai. Amarekin jotzen ibiltzea polita da, ez? Bai. Eta zu Naroa, aurten jotzera etorri zara, baina lehen xagotik ezagutzen zenuen, etorri zara inoiz disfrutatzera, konta iguzu? Bai, txikiatik etorrena Zurkiolara gaurko egunean, eta lehen urtetik nator panderua jotzen. Eta zenbat urte dituzu, barkatu? 13. 13, eta 13 urtetan zer egin duzu, zer da gehien gustatu zaizuna edo zertara etortzen zinen? Ikusten postuek eta egoten familiagaz. Handuzue asko? Gaur ez. Oraindik ez? Ez, oraindik. Baina gero beteko duzu Esabela bai. Bai. Ondo merezita badaukazue. Maria, urteak daramatzazu etortzen, imaginatzen dut, ez musikari bezala, baizik eta, erromes edo derritar edo zale bezala. Bai, zen Mañariko izilan gaien, segiduen derrigor etorri da. Bai.
Aparkatzea lortu alduzue? Nik goiziko beratzitan etorri naz, ze mendi bueltin jot, eta orduen goizetik etorri eskero, baina ja nahiko kotxetxuek ja egon die, ja nahiko beteta egon da plazie bai. Barkatu, orduan mendi buelta egin duzu, eta orain ere, musika buelta bat egiten ari zara, kirola egiten ari zara denbora osoan? Bai, lehenankak oinezkuek. Bai. Aizu eta zenolako giroarekin egin duzu, topo esan digutelako, ohikoa baino jende gutxiago dagoela urten, ez dakit zio berarekin zaudeten. Beste urtietan, azte barrutzen algautzen da, itxio egoten da. Nik gaur gaixa ikuste dut. Bai. Gaur musikarekin, txoko guztiak girotzea duzu helburu, aurreko urteetan, etorri zaretenean, ezakit, jai honetaz disfrutatzera, zein izan da zuen ohitura edo zertara etortzen zineten, ze egitaragua, ze egiten zenuten? Etortzen zara hemen, emotetzen zuzen arrizei buelta batzuk, saspi di emotekuek, emotetzen zuzen arrizei bueltak, eta gero puestuek ikusi, zozer jantalo bat, edo bokadiluen bat, edo zozer trago batein, eta egune bota. Zazpi buelta eman dizkiozu dagoeneko? Nik aurrez 3-4 bakarrik. 3-4 bakarrik? Gentibili dago, isinibili da jentie. Bai. Zer esan nahi du, Mañariko batek ez erantzun ona emango dit. Urtero zazpi buelta eman behar dira, ez da beharrezkoa horren beste, segun zein den zure helburua, konda eguzu pixka bat, etxean uler dezaten harriaren funtzionamendua. Nik idearik ez teket, baina esaten dabe, zazpi bidirre monbizako la huelta, eta, bueno, lagun espazu topetan mintxe kirola itozu. Orduen denporia aprobetxaute dago, ez? Bata espada bestia. Kirola egiten baldin baduzu, triatloia egingo duzu hemen Urkiolan. Zazpi huelta dinue, dala. Orduen dagoeneko 3 eman dituzu, baina maitasuna badaukazu bizitzan? Bai. Baina 3rekin nahikoa izango da, Bai. Larri bestu esku izkatuko, ze igual kendu ingozku edekune, así que, dekugunez konforme. 8. zen mamaz pare. Naro, eman diozuzuk bueltarik harriari? Nik gero. Gero? Zenbat emateko asmoa duzu? Zazpi. Zazpi, ez? Zuk bai, zu maitasuna nahi duzu bermatu zure bizitzan, eta zazpi emango dizkiozu. Bai. Ez dakit mezatara joateko ohitura izan duzuen, daukazuen? Ez, lehen igual, gurasuekin de sartu urtena egin genu, baina on ja, sartu urtena, baina igual azkenoko orduen, baina ez. Orain bestera batera bizi duzue, jaia. Zer da gehien gustatzen zaizuena, jakin bada? Ambienti egoten da, ambientia jente, betiko jente ikusten duzu, aspalditzen ikusi bakue, baina Urkiolara beti etorten dizenak, eta jentia segotia. Bai. Naroa, lagunek jendetza hor amalaba, sasoiko, soinu eta pandero. Joan, instrumenteri jotzen alduzuzuk? Musikaria zara? Ez txoate holan instrumentori joten, ez. Haizu, eta tximistarriari buruz eta aritu direla, hor... Tximistarri, famatu bueltaka eta bar. Zuk maitasuna tximistarria honengatik aurkitu alduzu, noizbait? Nik behintzat ez, baina ezagutzen joaz batzuk, topatu abiela bikotea. Zorte hona egarri diola. San Antonio Gunien ezagutu, haure. Bai. Bueltak emon, edo ez dakia, baina seguramente bueltak emon, da ezagutu, eskondu, eta gaur egun, ondino, hor da biz. Haizu, eta ohitura dago, ez da? Hemen ezkontzen ziren bikotei urtero gutun bat bidaltzeko. Bai. Nola da historia hori, Juan? Bueno, hemen, orain ja... urte batzuk ja ez dara egiten, baina hemen, ustailean, datorren hirian, bigarren domekan uste osala, ospatzen zan eskonduen eguna. Hemen eskonduen eguna. Orduen, Elizatik, behatze bien bakoitzari bere gutuna, eta hemen, Mesie eta hori, eta gero hor, Eliza hostien, Baskarize, dantaldize, musikie, eta ospatzen zen, hainbat jente etorten zen. Sekulako festa, egiten zen beraz? Bai, hori bigarren domekan, ustaila. Oraindik ere egiten da? Ez. Ez, dagoeneko ez egiten. Bueno, dutxoa dia... Gero eta bikote gutxiago, agian hemen ezkonduta eta... Ezkondu besta eskontzen jentie. Dia. Horren falta sumatzen alduzu, hemen ezkontzak, ikustea eta... Bueno, orain faltan ez, bueno... Beste garai bat. Gizarti ebe aldatzen da nien, horretara egon bihar, ez? Esango dut, lehen hau bai, guke jatetxe hau ginen orduetan, zapatu guztietan 8 hilabetez
estegu bat edo bi, eukiten genuen. Estei festa hor egiteko aukera, estei bat baino gehiago hartu dituzue. Oturuntzak bertan egiten zituztela beraz. Oin ez dago lakorik. Ez dago olakorik. Bakotxa bere momentu dauko eta punto. Eta zu abadinotarra sentitzen altzara? Ez. Ez? Gero alkati etorriko, baina ez. Ni Urkiolakoa. Urkiolakoa. Republika Independiente. Bai, ez da? Bai. Hemengo ereserki egin dezakegu agian, Euskal Herriko ereserki izateko mugimendua egin zen, duela urte batzuk Gernikako Arbola. Bai. Urkiolakoa. Urkiolakoa izatea? Bai, esagilat, bai, einikek. Nun sinatu behar da hori? Hori jasonegaz berba ingero. Jasone dugu hemen Urkiolako hotela daraman arduraduna, Jasone Zuraga, aurrerago berarekin hitz egingo dugu. Oso jatorra. Eta hemen esan dugu, ezta? 16-17 bat pertsona erroldatuta badaudela, ezta? Zu horietako bat zara. Bai. Baduzu ondorengorik esan duzu, ezta? Ondorengoak dituzula. 50 urtien, 62 errolduta hemen. Egon ginen. Beraz, duela 1950 margarren hamarkadan? 62 pertsona erroldatuta zeuden. Familia ugariko, familia ugariak zirela. Esango dugu. Seme alabaskokoak. Beranean tiek. Baita? Beranean tiek urtero udan. Bai. 40 pasaute. 40 familiatik gora? Pentsau. Lauruntik pasaute. Lagun. Uztailean da agostuen zer irailean, 400 personatik gora. 400. Beraz, udatiarrak ere bai. Jasotzen zenituzten? Hamarkada horretan, Hamarkada horretan. 70ean, 70etik 70 bai. Bilbotarrak gehien bat. Bilbotik batez ere? Eibartarrak. Eibartarrak ere bai. Aizu, eta ekainaren 13an San Antonio ospatzen da, Paduakoa. Urtarrian berriz, San Anton. Urtarrian, 17an. Eta zer nolako eguna izaten da hemen? Egun horretan? Hori be, ingurukuek etorten dira, ez? Baina horrek jai horrepe, galdu egin da. Galdu egin du. Nostalgiko xamar zaude. San Anton egun nahiko garrantzitsua zan, baina gero apurka, baserri mundu berantza jundok, eta orduen hori gehien bat kaletarrak jatozak bereinkatzeko txakurrek edo katuek edo maskotak. Bereinkatzera? Bai. Egoera klimatologikoagatik, agian egun horrek ere ez duen besteko jende erakarriko? Neguen gazek, urtarrian 17an, askotan edurre bai, eta orduen, horrepe bere eragine dauko. Elur asko egiten duen? Oiturien baiue jarraitzen, ez? Baina, lehen hau festa nahiko handitxua zan, San Antonio bai. Elur asko egiten aldu hemen? Gero eta gutxiago. Gero eta gutxiago? Bai. Dena gero eta gutxiago, Juan? Nik ezagutu joaz hemen edurrek. Zenbateko geruza esate baterako? Nire gazte denporan metrokuek. Eta uste dut, Gernikako Arbola, barkatu Juan, uste dut Gernikako Arbola entzuten ari garela. Txaloka, eta hemen berriketan ari ginen, entzun dezagun. Angel Mari Peña Garikano. Hori bai dugu lehena, takerizpetan giro ederra, hori behar zen aurrena. Orain bersotan egitea da, eta saiatu barrena, ta bide batez Iparragirrei egin diogu omena. Ta bide batez Iparragirrei egin diogu omena. Egu
Eguerdion zuri entzule, eta gehioren beharri, Iparragirre zuregan dago, peña berpiztu xamarrik. Hauts bikaina atera duzu, enuen espero txarri, egia esan falta zitzaizun, gitarra bakarrik. Egia esan falta zitzaizun, gitarra bakarrik. Arrazoi dezu hori izan leike, nik falta nuen bakarra, baina txantxetan eta mesedez, zuneri ez jo adarra. Bere omenez oso pozikan, ingo nuke deadarra. Oraindik ere badago hemen, Iparragirren beharra. Oraindik ere badago hemen, Iparragirren beharra. Iparragirren beharra dago, ez dira asko ugaltzen, azken aldian ez algabiltza, nahikoa terreno galtzen. Herri bezala gauzkatelako, zapaltzen eta zapaltzen, eskerrak ari zaren frutua ematen eta zabaltzen. Eskerrak ari zaren frutua ematen eta zabaltzen. Gure bersoa eta frutua, Bilbon ala Donostian, ta poz hartzen dut nere aurrean, hainbat jende ikustian. Arbola ura aritza dala, esan dugu arestian. Atik biok ipinigera, gu biok aritz azpian. Atik biok ipinigera, gu biok aritz azpian. Hortxe, Angel Mari Peñagarikanoren bertso horrekin, oraindik ere bersotan jarraitzen dute. Bersolari parea, Sustraiko Lina eta Angel Mari Peñagarikano, esan dugu, 1854 urtean egin zuela Iparragirrek lehenengo aldiz Gernikako arbolak kantatu, hemen Euskal Herri osoaren aurrean eta berriz eriari omenaldia egin diote. Lankideekin jo behar dugu, Izaskun Moiano, hemengo Urkiolako hoteleko arduradunarekin, baitago Jasone Gezurrarekin, aurrera! Kaixo guztioi, Jasonerekin harrapatzen gaituzue, bera Urkiolako ostatuko jabea da gaur egunon. Bai, jabea esan behar, orain 15 urterako edo 20 urterako seguruenik izango dugu hotel hau, hotela jatetxea eta taberna, orduan, jabetzat gure burue badaukagu oraintze. Gusten ari gara, kanpoan ere egin duzuela, tabernatxo bat ere jarriko zuela, txosna ere baduzuela, eta gaurko erreserbak izan dituzue, jendeak lo egingo du gaurko egunean hemen, eta jende asko lo egin gabe gerituko da, ez daukazuelako lekurik. Pues holan da. Oindala hilabete batzuk hasi ziren eskaerak sartzen bai bukinetik eta telefonoz bertan loiteko.
jendeak jakin zeben Urkiola egunean oin barriro berreskoratu direla ohiturak eta erromerireko gogoak eta ilusioa, orduen, bai, reservak eta hotela beteta dekogu, gero hemen neurrean beste txosna antzeko bat zabaltzen dugu, azkenean zerbitzu da guretzat importanten agentiari emotea, publizidade asko iten jako Urkiolari, publizidade asko iten jako San Antonio eguneri, urte guztien ez datorren jente agur batuten da hemen, milaka eta milaka pertsona datoz, orduen, tabernara badatoz eta edaterik espadeki edanak jakasten dira, orduen, erabaki gendun, kanpoan bebai postutxu batzuk ipintea, kafea pastelak, edari hotza, jatekoa, pintxoak, bokadiluek, jentea bintzet datozenak pozik joan daitesan etxera datorren urtean bebueltetako. Zer etzaigu faltako, beraz. Jasone, konta iguzu pixka bat, ze urteak dara matzazuzuk ona etortzen, zer da zuri gehien gustatzen zaizuna, edo ze oroitzapen zu txikitakoa? Ni izetez larrabetzuko anaz, naiz eta gara inbizi azkeneko 2 urteatan eta mundutik buelta asko emon. Bai, gu gurasoakaz, nik oin 52 urte dekoaz eta posik, bai, txikiten, eskendunean eukiten beste planik, askotan gurasoakaz eta etorten gintzesan Urkiolara egun pasa. Norberak bere tortilla ekarri, bere edari ekarri, landatan beste ume batzuk ez batu, eta bertan iten gendun, olgetan bertan pasetan gendu zen orduek eta orduek. Horrek niretzat oroitzapen honak badekoz. Gauzak asko aldatu dira, azken urteotan? Asko aldatu dire, bai. Eguraldi astetik, ero esango deure klima ez dala aldatu, bai, klima behasko aldatu de sasoiko sasoi. Eurten bosta aldiz eukidogu edurre, guretzat lehenengo urtea da. Gaurko egunean urte bete-betetan dugu Urkiolan hotela eta jatetzea eta zabaldu gendu zela. Lehenengo urtea da, 5 bider indozko edurre, bai, edurre, eta igez antza ez zeben edurriken, eta aurrekoatan be oso gitzien omen zeuen. Eta gero, etorten dan jente motea be diferentea da. Gaur asokia ikusi, eta oindala 20 urte asokia ikusi, zer ikusi dipez. Gaur ez dago animalirik, behiek eta etorri ezin direlez gaixotasunek eta direla eta, saldi batzuk dauz, beste arditeuntz batzuk, oso gitzi dauz, eta gero postu asko dau, jateko postu asko, eta poltzoak eta arropak eta erosteko oso gauze derrak eta politek erosteko gauze asko dau, asko aldatu da. Jasone, bikain saldu duzu jaia, eskerrik asko gurekin izatearen, eta hemendik agurtu behar dugula esan didate. Bale, eta nik agurtu eta eskertu bihotzez nire inguruen eta hemen parte hartu deuren lagun guztieri, proiektu honetan sinestu deurenari, urte gogorra izen da benetan gogorra, ia jubileu ez dugun betetan Urkiola eta gazteak betorten hasten zarien. Gora Urkiola datozen gazteak, aizue, eskerrik asko, gero arte. Eskerrik asko izazku Moiano lan bikaina, esan dugu Abadiñoko lurretan gaudela Urkiolan, eta alkatearekin hitz egin behar dugu, Eleder Iglesias. Bertso saioa hementxe gure esan dezakegu musika bezala, azpian dugula, eta giro zoragarri honekin, hementxe Mikel Urrutia dugu, Abadiñoko alkatea. Mikel, eguerdion. Apa, eguerdion. Ez gaude? Oso posik. Gaur egun berezia ez da? Bai, holan da, San Antonio eguna, Urkiolantzako eta Abadiñontzako egun oso garrantzitsu da, urte morduen ospatzen den egun bat, eta ikusten duzuen moduen, jente pi bat etortzen da, gaur gainera larun bat izan da eta olako uraldi zehaz, egeixau esilik eskatu. Eta bai, Abadiñotik aparte, Durangalde entzako, nik uste Arratia entzako, eta Aramaio eta inguruko herrientzako nik uste oso asoka referentziala. Giroa, beste urte batzuekin konparatuta nola ikusi dugu? Girotsua izan da, jende mordoa ikusi dugu, Bai, holan da. Sorionez, azkeneko urteetan olako euralde ona urten dago, eta azkeneko urteetan bai, nik uste gorantzen dagoela, eta gaur zapatu izan da, igual apurtxoa gisa ondino, eta bai, nire goizeko lehenengo urteatik egon azamen, eta jasiatik ikusten zen, parkalekutan eta nahiko movimendu. Hasierako orduetatik hemen ibili zera, baina baita ere bukatzeko, ikusten dut esport era honetan, azkar urutiko dugu, zertan ibili zara ez gora eta bera, jende asko ikusi dugu txirrindularitzan gora eta bera baita ere, zure kasua pixkat ezberdina gaur, ez da? Bai, hori da, gaur San Antonio eguna izen da, aprobetsau da bai, zaibi gainera hor ondoko menditxo batera irtera bat egiteko, Arantzadiko prospresio taldekoekin, 1927ko apirian, emandako gertakarien asalpen bat emateko. Euskate gogoratzeko. Zertan ari den lanketa egiten eta bar, eta oso interesgarria, eta hori, mendira joateko, erropa egokiagoa. Ederkizoaz, Mikel, eskerrik asko, eta beste San Antonio egun batean ikusiko dugu elkar.
Ederto ba, eskerrik asko. Vale, mila esker. Horixe da, eskerrik asko Eleder Iglesias eta Bainoko alkazi jauna. Eskerrik asko Juan Agirre hemengo bizilaguna gurekin hemen izateagatik. Hauxe izan da Urkiolatik eman behar genuena, Euskal Telebistan eta ETV honen, San Antonio eguneko eskaini beharrekoak egin du, fini, eguna daukagu alere. Aurretik oraindik ere, placer baduzue, urrengo erromerian elkartuko gara. Ongi izan, aio, galdu gabe ibili.